modu, duin baten edo bentsate jendeak ordaindu alduen prezio batean, eta evidente, Josnak edo eragileak ez gara aberastuko horrek inondik inora ere ez da hori helburua argi dago, baina nola jarri prezio duinak irabaziak atera izateko ere, eta azken urteetan hori behintzat ari da izaten gatazka handi bat. Bai. Ikusiko dugu, oraingo udan hile batzu falta dira oraindik zer egin dezakegun hor dagoelako ere bai tiket baiaren kontua, ez? Ikusi beharko. Gabonetan ere ikusiko dugu. Herri askotan txosnak ere jartzen dira, beraz. Bai? Bai, gure inguruan behintzat bai. Gure inguruan uste dut gabonetan beti aprobetxatzen dela festa egiteko eta... Eta txosnak jartzen dira? Urten batean bai jarri da. Baina egia da, herri txikietan edo zein aitzakia bilatzen dela ere zerbait berezi antolatzeko edo kontzertuak antolatzeko edo orduan behar bada errexagoa da ere. Bai, izan daiteke. Bai. Ikusiko dugu datorren asteetan hasiko gara, urtero bezala elikagaian prezioak gora eta bera, eta izango dugu tartea... Bai, igotzen dira, ez? Gaboneta gero igotzen da dena. Bai, pila bat. Eta hasi dira igotzen, ja, Bai, ja aurretik eta ondoren, oizu? Bai. Hauria pausientzima aurretik eta ondoren, 10 guztira. Aipatuko dugu, baina Iraia zuk ere ekarri duzu zerbait aipatzekorik. Bai, ezagitu goratzen zareten astean behin, denbora daukadanean egiten dudala adimen artifizialaren tarte bat, eta ekartzen dut, adimen artifizialarekin azkeneko berrikuntzaren bat edo albisteren bat, eta gaurkoak pila bat harritu nau, gauza izan da Estatu Batuetako Education Fund erakundeak argitaratu duela txosten bat, izena duena Travel in Thailand, 2025ko txosten bada, eta aztertu dituzte aurrentzako diren jostailuak. Batez ere orain Gabonak datozela eta umeak geroz eta jostailu gehiago eskatzen dituztela eta nahi dituztela, gurasoentzako txosten moduko bat izan da. Eta aztertu dituzte 2025ean gehien saldu diren jostailuak, baina kasu honekin adimen artifiziala daramaten jostailuak dira. Eta aztertu dituzte 4, direla nik ez nituen ezagutzen, baina egia da, jostailuak ez ditu dala oso ondo ezagutzen. Aztertu dituzte Curious Group, Folotoi Kuma, Miko 3 eta Robot Mini. Eta ikusi dute zenbait jostailuk elkarrizketa sexualki desegokiak izan dituztela umeekin edo politikara, erligiora eta heriotzara ematen dituzten jostailuak direla. Ostras. Bai, nahiko larria oso dituzte. gorea da. Bai, kasurik larriena Kuma jostailuarekin izan da, eta ikusi da umei praktika sexualez hitz egin diela, 4-5 urteko umei, eta gai horiek berak, hau da, jostailuak nahiz duelako sartu dituela, ez umeak horrelako ezer eskatu diolako edo umeak zerbait arraro egin duelako eta jostailuak hori erakutsi diolako. Da, izan da, jostailuak gai bat atera duela eta umeari hori azaldu diola, ez? Eta beste jostailu batzuek hori izan da gauza, politikara eraman dituztela, erlijio kutsuko gaiak ere atera dituztela edo suizidioz edo heriotzaz ere hitz egin dietela. Eta gainera, jostailu batzuk izan dira manipulatuak umeak jostailu hori ez uzteko alde batean. Hau da, gainera, jostailua konbentzitzen zaitu, berarekin jolastu behar duzula, ezin diozula alde batera utzi, eta iruditu zait, gai bat nahiko potente eta nahiko arriskutsua, azkenean jostailu horiek umeek dituztelako eta behar bada gurasoak ez daudelako guztiz kontzientziatuta ze jostailu erosten ari diren bere umei, ez? Bai, nitzako zenbat eta elektronika gutxi jostailu batek, eta pantalla gutxi hobeto. Osea, batetik imaginazioa gehiago landuko dute umeak, ez? Bai, nik pentsatu, non geratu dira algodizko pelutxeak. Ikusi da, nago izan da, nik neukan pelutxeak, pelutxeari buelta ematen bat zenion begiak izten zituen, eta alderantziz, ez? Segun ze posizetan zegoen begiak itxetarik egiten zituen, baina askoz gehiago etzuen egiten. Ja, da apur bat, aipatu duzuna, Iraia, pixkat Black Mirror, ez? Bai, egia da. Bai, eta egia da, justo aste honetan irten da beste albiste bat ere, ez dakite ikusi duzuen,
edo, ez dakit atzo aipatu genuen, daugaia pototxoa buruan, adimen artifizial, nola da, OpenAI edo hori? Bai, OpenAI. Bai, horrek egin duela bere burua kopiatu distoko esterno batean, antza denez da OpenAI horren lehengo edizioa edo ez dakit nola esaten den. Eta borratzera zioa zela, dena delako sistema hori, egin zuen inork eskatu gabe bere burua kanpoko disko batean kopiatu. Espada. Ostras. Baina bere burua. Giza instintoa, gizu. Gizakitik horrek gutxi dauka. Bizakia biziraupena. Baina, uste dut horrelako gozetan ohartzen egizela, kiston beldurra ematen duela. Nola da robot bat gai, pentsatzeko, borratu egingo naute, kopia bat egingo dut. Bai. Nik ez diot ezakit esplikazio bilatzen. Niri kriston beldurra ematen dit. Eta gigen da oso pelikulera nahizelako, eta ikusi ditugulako pila bat roboten inguruko eta filmak, baina ematen dit kriston panikoa. Eta inoiz ikusi dut ere, horrelako ia bat, beste ia batekin hitz egiten, zuzenean, eta hitz egiten dute beraien hizkuntza propioan. Ostras. Oso jartua da. Bai. Gero eta gehi izango da, pentsatzen dut. Bai, zegeroz eta landuagoak egongo dira. Garapena zehazkarra den izaten. Eta igunak eguna, eta guk ezagutzen duguna esan nahi. Ezagutzen ditugu zenba gauza izango dira. Bai. Bai, arlo militarrean, imaginatu, gerrarako zenbat gauza egin prestatzen zentzu hortan, eta ez dugula, esan nahi. Eta ez daukagu horren ezagutzarik. Bintzat, herritar xumeok ez daukagu horren ezagutzarik. Ez, ez dugu nahi entzuleria askorik bildurtu ere gure kontuekin. Beraz, Iker Gurrutxaragari emango diogu hitza, gaur ez dago, esango nuke azokara joan dela, Durangoko azokara, baina grabatuta utzi du esan beharrekoa. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz, beno gaur gurean, gauean ETS konkista diskoa aurkeztuz izango dugunez, ETS-ren kantu berrietako tekarrena izan dizuet zergatik. Iruditzen zaidalako besterik gabe asko entzungo dugun kantu horietako bat izango dela. Ekoizpen aldetik, badakigu horribili dela, ez? Kolonbiako ekoizlekin eta horlako kontuak, eta horietako bat da, behar bada, deituriko abestia behar bada, benetan esango izat. Niri, zerbait berezia sortzen didan kantua, da uztarketa bat, ez, estilo desberdinena, eta ekoizpen, gaur egungo ekoizpena, ez, askok esango duzu, kantu komertzial bat gehiago, beste batzuk esango duzu, hau ez da ETS, hau da Inigo Etxezarretak, ez, egin duena, eta sortu duena disko honetarako ze bakarrik egin du diskoa, ez du, beste taldekidek ez dute hemen parte hartu, kanturen batean koro batzuk egiten egon dira, baina horraino, ze hortik aurrera esan dugun bezala, ez du gehiago ezer egin taldekideetako inork. Nabalez eta biak hemen entzungo ditugunak, esan da bezala, behar bada, hauxe da, esan dugun, ETS-ren kantu berria. Gure musuak jaso ditu egun sentiak zarauzko malekoiaren ertzean. Urrunetik esnatzen hasi da herriak kresalak lotzen gaituen bitartean. Gure izen ondarrean idatzi dugu gauean gero mareak eraman arren. Gure izen ondarrean mila galdera airean tazu tani hemen behar bada. Entzuten ari gara, ETS-ren edo Inigo Etxezarretaren azken kantua, 3 hitzetan Iraia eta Oñat, zer iruditzen? Nik entzundan eukan, eta egia da asko gustatu zaidala. Bale, eta Oñat? Zerbait ezberdinak. Nik kontrakoa zaino bat, así que ez dut. Neitza gustatzen, estiloa etxe gustatzen, errespetan zaiten. Ikerrek esan du askotan entzungo dugula, bintzat, nire partetik bintzat, lehenengoz entzungo dut orain, minutu bat egoitzeko 8:00 entzungo dugu kantua, egongo gara Oñatz eta Iraia, joaio, aste hona izan. Hemen behar bada gurirria, galduko da ondarazpian, behar badaz naiz egongo zure favoritotan,
baina nahi dudan guztia, zure Espainien bustia, gure begien distira, ez dut besterik behar. Gure musuak jaso ditu egun sentiak, zarauzko malekoiaren ertzean. Urrunetik esnatzen hasi da herriak, esalak lotzen gaituen bitartean. Behar bada gure irria, galduko da ondarazpian, behar badaz naiz egongo zure favorito. Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Enplegu publikoa eskuratzeko euskara eskakizunak auzitegi konstituzionalerako bidean daude. EAEko auzitegi nagusiak legearen konstituzionaltasunaz galdetzeko aukera mai gainean jarri du. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, erabakiak zalantza piztu du Euskal Exekutiboan. Ibone Bengoetxea sailburuaren esanetan, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiaren bideak zalantzan jartzen du euskara administrazio publikoan normalizatzeko markoa. Honek behar bada kolokan jartzen du gure marko juridiko osoa eta larria da, oso larria da. Kontsulta bideratzen bada, araudia behin-behinean etenda geldituko da auzitegi konstituzionalak bere bazpena eman arte. Giza eskubideen Europako auzitegiak ebatzi du Ibon Fernandez Iradi euskal preso politikoaren eskubideak urratu dituela estatu frantsesak esklerosi anizkoitza izan arren lanemezango espetxean mantentzeagatik. Epaileek berretsi dute ez dela Europako giza eskubideen hitzarmena errespetatu, zehazki tortura eta tratu txarrei dagokion 3. artikulua. Maritxu Paulus, Basurduko abokatua. 50 da, garantzitsua. 50 esaten du, ez ditura izan behar zituen hartatzen medikalak, eta horren ondorioz mantentzea kartzelan, nahi baduzu, 3. artikulua urratzen duela. Konbenioaren 3. artikulua urratzen duna. Eta 3. artikulu hori ez da edozein artikulu, da tortura eta tratu txarrak debekatzen dituen artikulua. Martuteneko Institutu Zarrean bizi diren 111 lagun etxegabetu eta Erdiala Sirena Harrera etxean jaso dituzte operazio polizial handi baten ostean hutsik gelditu da eraikina. Eragile sozialek benetako soluzioak eskatu dituzte. Gizarte zerbitzuek noski ezagutzen dituzela pertsona bez, pertsona hauek gizarte zerbitzutara joaten dira eta denbora daramate joaten, baina ez daude medioak, ez daude medio sozialak jarraipen hori egiteko esaten ari dena, alkate jaunak esaten ari den. Eta auzoan bizi elkarteak elkarretaratzea gauzatu du, Alokabide Gasteizen duen egoitzaren aurrean, alokairu sozialeko etxe bizitzetan bizi diren adingabeak dituzten 2 familia etxegabetzeko arriskuan daudela salatzeko. Etxe bizitzaren sindikatuak ohar batean azaldu duenez, 2 familia horiek tartean 4 adingabe argi etenak eta arazo elektrikoak izan dituzte. Eta Tamara Jaue, Konfebaskeko presidenteak azaldu du patronalak atzean utzi duela Euskal Herrirako lanbidearteko gutxieneko soldata propio baten negoziazioa eta afera auzitegietan konponduko dutela. ¿Cuál es la aportación de ELA al conjunto de la sociedad vasca? ¿Qué aporta ELA al país? ELAek berehala erantzun dio Konfebaskeko buruari ohar bidez gogora ekarri diote hitzarmen gehien eta onenak lortzen dituen sindikatua dela ELA. Mitxel Laguntza. Patronalako songi daki langile klasea antolatzen dugunean, konfrontaziorako gaitasuna hobetzen dugunean, ez baian jartzen ari garela hain zuzen ere Konfebasken prekarietatean aldeko estrategia hori. Bestalde, legebiltzarretik esango dugu PSE atxilotuen jatorria plazaratzearen aldekoekin lerrokatu dela, egun Eusko Alderdi Jeltzalearekin duten gobernu akordia lehenetsi du Miren Gallastegi legebiltzarkideak. Es equivocado y que lo que toca es rectificar. Ese es nuestro objetivo. Nuestro objetivo no es propinarle una bofetada al señor Zubiría.
Pozik, EAJ gobernu bazkidea, Joseba Díaz Antxustegi bozeramaileak dioenez, ausardia behar da Zupiriarena bezalako erabaki bat hartzeko. Bagenekielako zer gertatuko zen datuak eskaini eta hurrengo egunean. Eta horregatik da ausarta. Eta Lakuako gobernuak berriz, BBK Fundazioak eta Indar Funtsak osaturiko partzuergoak Ibermatika erosiko dute Aiesa taldeko dibizio teknologikoa erosteko eskaintzarik onena egin ostean. Mikel Jauregi. Oso pozik gaude, esklusibitate hau lortu dugula leia handia egon denean. Eta politika esparrutik ere nabarmendu dugu, Serge Blanco jokaleku berri batean sartuko dela, 77 urterekin, nazioarteko ospea duen rugby jokalari ohia, politika gintzara egin du salto eta Biarritzeko alkatetzarako hautagai gisa aurkeztuko du bere burua Martxolko udal hauteskundeetan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko Jasoneren bat? Hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da, N627 errepidean Barakaldon Galdakaoko norantzan 9. kilometroan errei bat itxita dago eta autopilaketak daude. Seguradiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Kaskarretik hasiko zaigu eguna ostiral honetan, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobera egingo du. Goizean hodei asko izango da zeruan, zerua estalirik egongo da eta euri giroa nagusituko da. Zaparradak lurralde osoan emango dira, baina ugarienak eta mardulenak ipar isurian eta bereziki ekialdean botako ditu. Gainera egun sentian oraindik mardulak izango dira. Hala ere goizean zehar azkar batean mendebaldetik ekialdera atertzeko joera hartuko du, lehenbizi Bizkaian eta Araban atertuko du eta ondoren gainantzeko lekuetan. Arratsaldean eguraldi lasaia nagusituko zaigu, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta giroa atsegina izango da. Azken orduetan hori bai, berriro ere beste fronteska bat gerturatzearekin, Kantabriar isurialdean hodeiak ugaritu egingo dira eta kostaldean ez da aztertzen euri pixka bat egitea ere. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean bolada arroekin bereziki lurraldearen mendebaldean, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 1 eta 10 gradu bitartean arendituko dira, maximoek gora egingo dute, Kantabriar isurialdean 11 eta 15 gradu bitartean arendituko dira, eta hego isurian 8 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Joarra Izpurua teknikan, abenduak 5 da, ostirala. Giza eskubideen Europako auzitegiak ebatzi du Ibon Fernandez Iradi euskal preso politikoaren eskubideak urratu dituela estatu frantsesak. Esklerosia anizkoitza izan arren, Lanemezango espetxean mantendu zuten. Itxaso Leon. Auzitegiak dio Frantziako estatuak ez zuela bete giza eskubideen Europako konbentzioaren 3. artikulua. Tratu ankerra edo apalesgarria debekatzen duena esklerosi anizkoitza diagnostikatu zitzaion arren espetxean mantendu zutela iritzita. Bere osasun egoera espetxean mantentzearekin batera ezina dela ezarri du. 3. artikulu horretan oinarrituta Fernandez Iradi kexu agertu zen bere ospitale kontsultak egin ziren baldintzengatik. Zehazki 2012ko urrian Tolosako Unibertsitate Ospitalean egin zenagatik. Epaian azaltzen duenez, Tolosara eraman zuten, beheko eta goiko gorputza darretan imobilizatuta eta jendarmeriako eskolta batek lagunduta. Gainera, Estrasburgoko auzitegiari planteatu zion espetxean eduki zutela bere osasun egoera gorabera. Estrasburgok gogorarazi du Fernandez Iradik 2013ko martxoan arrazoi medikoengatik zigorra eteteko demanda aurkeztu zuela zigorrak aplikatzeko auzitegian. 2015ko maiatzean ordea zigorrak aplikatzeko ganberak atzera bota zuen zigorra eteteko demandaren osasun egoera eta Lanemezango espetxean sartzea bateragarriak zirela iritzita. Fernandez Iradik helegitea aurkeztu zuen orduan. Estrasburgoko auzitegiko 5. sekzioak Katerina Simakova buru duela Frantziako estatuak kalte morala gatik 10.000 euroko kalte ordaina eta 11.840 euroko kostuak eta gastuak ordaintzera kondenatu du orain. Epaiak aldeko 6 boto eta kontrako bat izan ditu. Maria Elosegi epailearena Estrasburgoko auzitegian Espainiako estatuaren ordezkaria alegia. Ibon Fernandez Iradik jasotako erabakiaren garrantzia azpimarratu du Kazeta.eu agerkari digitalean Maritxu Paulus Basurko abokatuak 8 urteko tratu gizagabea agerian gelditu dela esan du. Jasotzen tratamendua tratua ez zela behar zuena, eta guk eskatzen genuen horren ondorioz suspentsua ez, kanpora ateratzea behar zuen tratua, edo nor erizegoen beste edo nor bezala behar zuen tratua eskuratzeko.
Abokatuak azpimarratu duenez, presoaren egoera erreklamatu eta ebazpena heldu bitartean denbora tarte horretan, Ibon Fernandezek ez du tratamendu egokia jaso. 50 da, garantzitsuena. 50 esaten du, ez ditura izan behar zituen hartatzen medikalak, eta horren ondorioz, mantentzea kartzelan, nahi baduzu, 3. artikulua urratzen duela. Konbenioaren 3. artikulua urratzen duena. Eta 3. artikulu hori ez da edozein artikulu, da tortura eta tratu txarrak debekatzen dituen artikulua. Ondorioz, epaileek berretsi dute ez dela Europako giza eskubideen hitzarmena errespetatu zehazki torture eta tratu txarrei dagokion 3. artikulua. Abokatuarentzat epai honen ondorio nagusia estatu frantsesaren kondena da. Ondorio nagusiena da, eta nik hor kokatzen dut garantzia handiena, hau da estatu frantsesaren kondena. Dudarik gabe, estatu frantsesa kondenatua da. Eta hori simbolikoa da, ados, baina hau du garantzi gehiena. Egan nahi du, ofizialki, Europako korteak esaten jo Frantziari, berak ereman duen bilbide horretan, urratu duela konbenioa. Beraz, horrek dauka izugarriko garantzia, eta nik nirentzat hau da gurentzat etekin nagusia. Kondena pertsonalizatua da, baina estatu frantsesak mota honetako aurrekariak dauzka. Ondorioz, hexagonoko legea moldatzeko beharrak pizu handiagoa hartu du. Beste abokatu batek Fernandez iradiren kondena ardezake antzeko egoeran den beste herritar bat babesteko. Eta esparru judizialetik ere esango dugu, enplegu publikoa eskuratzeko euskara eskakizunak auzitegi konstituzionalera bidean daudela. Lakuak kezkaz hartu du, EAEko auzitegi nagusiak legearen konstituzionaltasunaz galdetzeko aukera mahai gainean jarri izana eta fiskaltza dagoeneko ados dago kontsulta honekin. PPk eta Voxek euskararen normalizazioaren dekretuari aurkezturiko 2 helegiteak ebatzi behar ditu justizia auzitegi nagusiak. Horretarako, auzitegi konstituzionalari iritzia eskatzeko aukera mahai gainean jarri dute eta alegaziak aurkezteko ere eskatu diete bi aldei eta fiskaltzari. Ibone Bengoetxea sailburuak kezkaz eta harriduraz hartu du jasotakoa, bere esanetan EAEko auzitegi nagusiaren bideak zalantzan jartzen du euskara administrazio publikoan normalizatzeko markoa. Honek beharbada kolokan jartzen du gure marko juridiko osoa eta larria da. Oso larria da. Erabakiaren aurrean Bengoetxeak onartu du kezka larria dela. Euskalduntzearen eta eskubide linguistikoi erantzun egoki bat emoteko administrazio publiko moduan, erabaki honen aurrean, kezka larria adierazi nahi dugu. Alegazioak aurkeztu ostean, EAEko auzitegi nagusiak erabaki beharko du konstituzionaltasun galdera aurkezten duen ala ez eta autua eman beharko du. Kontsulta bideratzen bada, araudia behin-behinean etenda geldituko da auzitegi konstituzionalak bere ebazpena eman arte. Informazioaren aria. Eta Martuteneko Institutu Zarrean bizi ziren 111 lagun etxegabetu eta erdia La Sirena Harrera etxean jaso dituzte. Operazio polizial handi baten ostean utzik gelditu da eraikina, eragile sozialek benetako soluzioak eskatu dituzte. 9:30 hasi dute kaleratzea, 111 pertsona bizi ziren eraikinean, eragileek azaldu dutenez, pertsona gehienek asteazken arratsalde eta gauean zehar utzi zuten Martuteneko Agustindarren eraikin zarra eta etxegabetzea baino ordu batzuk lehenago ere jendeak eraikina uzten jarraitu du. Dituzten gauza gutxiek motxiletan eta gurdietan gordeta. Harrera sareko Garazi Montuskik erakundeen babes falta salatu du eta pertsona hauei laguntza eskaini dieten bakarrak voluntarioak izan direla berretsi. Esan nahi dugu, naiz eta udaletxeak eskerrak, baina berandu eta gaizki montatu duen por fin La Sirenako aterpitxa eta ireki du zeren urteak generamatzen hau eskatzen, jende asko kanpoan gelditu dela. Ez dakigu zehazki, baina esan digutenez gutxi gora bera 50 pertsona bakarkan sartu izan dira, eta gu atzo goizetik kolektibo sozialak, bolondresak, hiritarrak gaude beste gazte guzti hauekin kanpoan gelditu direnak, ez daukatenak nora joan, ez daukatenak laguntzen egon gerako etxeekin eta horrelatzen ez daukaten ez nola jun aterpetxera, ez nola jun beste txoko batetara, baina bueno, oso gogorra zen jende asko, ez du aukera hori, nahi
zeta nahi izan duten sartu aterpetxe hortan, ez dute aukera hori eduki, ez dute ulertzen zergaitikan batzuk bai da beste batzuk ez, eta eskatzen duguna da mesedez denak eukitze aukera aterpetxe hortan egoteko, eta mesedez jendeak kaletikan ateratzeko, zen inorrek ez du nahi kalean egon. Donostiako udaleko gizarte zerbitzuak kaleratutako pertsonekin kontaktuan jarri direla esan du Jon Insaustia alkateak. Kaleratutako 50 bat lagunek La Sirena aterpetxean gaua pasatzeko aukera izango dutela iragarri du udalak. Ekintzaileek neurria nahikoa ez dela salatu dute eta gogoan izan dituzte kale egoeran bizi diren pertsona guztiak. Gizarte zerbitzuek noski ezagutzen dituzela pertsona bez, pertsona hauek gizarte zerbitzuetara joaten dira eta denbora daramate joaten, baina ez daude medioak, ez daude medio sozialak jarraipen hori egiteko esaten ari dena, alkate jaunak esaten ari den jarraipen hori egiteko ez daude medioak, ez daude medio sozialak. Polizia operatibo zabala antolatu du, Ertzaintzaren 15 furgoneta baino gehiago Donostiako udaltzainak eta Espainiako Polizia Nazionala bertaratu dira. 9 lagun kaleratu eta identifikatu ditu poliziak, horietatik 3 Espainiako Polizia Nazionalak eraman ditu. Ekintzaileek gogorarazi dute ez dituztela atxilotu, irregulartasun egoeran egoteagatik eraman dituztela baizik. Eta Bilboko Harreragune migratzaientzako harrerako euskal zerbitzuak 98 herrialdetatik etorritako 4.015 lagun hartatu ditu bere lehenbiziko urtean, gehienak gazteak dira. Zerbitzuaren erabiltzaileak batez ere Marokotik, Kolonbiatik eta Algeriatik datoz eta ondoren Venezuelatik, Perutik, Nikaraguatik, Senegaldik eta Paraguaitik, Boliviatik eta Brasiletik. Gehienak gazteak dira, 37%, 26 eta 35 urte bitartean dituzte. 26, 36 eta 45 urte bitartean eta 17, 18 eta 25 urte bitartean. Migratzailean eskaera nagusiak gai juridikoekin lotuta daude, hala nola atzerritartasuna, asiloa eta hitzordua lortzea, gizarte gaiak prestakuntza eta oinarrizko premien estaldura, erroldatzea eta neurri txikiagoan osasun arreta eta enplegua. Auzoan bizi elkarteak elkarretaratzea burutu du Alokabidek Gasteizen duen egoitzaren aurrean, alokairu sozialeko etxe bizitzetan bizi diren adingabeak dituzten 2 familia etxegabetzeko arriskuan daudela salatzeko. Etxe bizitzaren sindikatuak ohar batean azaldu duenez, 2 familia horiek tartean 4 adingabe argietenak eta arazo elektrikoak izan dituzte. Elkarteak gogorarazi du dagoeneko hasi dela izotza egiten gauez Gasteizen 0 azpiko temperaturekin. Eta era berean, udalak erroldatzeko duen eskubidea urratu izana kritikatu du, hilabete luzez eragindako familia erroldarik gabe egon delako. Informazioaren aria. Gaur egun, prekarietatearen azterketa egin du, Nafarroko prekarietatearen azterketa egin du LAB sindikatuak eta berretsi dute, Barrialdeko biztanleen erdia prekarietate egoeran bizi dela. Sindikatuak ostegun honetan aurkeztu du Ikusmiran 22. txostena, Iparregoa fundazioak egina, eta bertan herrialden sortzen ari diren lanek geroz eta baldintza prekario eta ezegonkorragoak dituztela jasotzen du. Txostenaren arabera Nafarroan batez besteko soldatak gora egin du, baina desberdintasun sozialek eta txirotasun egoerak gora egin dute ere. Hortaz, sortzen den aberastasuna geroz eta modu desorekatuagoan banatzen da. Ikusmiran 22 txostenak jasotako ebazpenetako bat da hau. Txostenaren helburua Nafarroako biztanleen bizitza eta lan baldintzak aztertzea da. Datuen arabera, 25 eta 67 urte arteko pertsonen 48%ak ez du behar adina diru sarrera bizitza duina mantentzeko, naiz eta lana izan. Eta bestalde, pentsiodunen 38%ak egungo LGSA baino txikiagoa den pentsioa jasotzen du. Egoera honek desberdintasun sozial eta ekonomikoak sortzen ditu. Nafarroan, biztanleriaren 18%a txirotasun arriskuan dago, 115.000 pertsona baino gehiago. Bestalde, txostenak argi uzten du, aurten lan istripuen ondorioz izandako heriotzek gora egin dutela, 25 langile hil dira Nafarroan, pasaden urtean baino 8 gehiago. Eta Tamara Jaue Konfebaskeko presidenteak adirazi du patronalak atzean utzi duela Euskal Herrirako lanbiarteko gutxieneko soldata propio baten negoziaketa eta afera auzitegietan konponduko dela. Hain zuzen, Jauek ELA sindikatuaren aurka ere zuzenean jo du. Jaue ostegun honetan Bilbon egin den Forum Europako gosariaren protagonista izan da eta hala hitz egin du ELA beste Ilase Seka Etxalde eta Iruk Konfebasken aurka jarritako demandari buruz galdetu diotenean. ¿Cuál es la aportación de ELA al conjunto de la sociedad vasca? ¿Qué aporta ELA al país?
Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako patronalaren presidenteak ziurtatu du enpresaburuek benetan uste dutela ez dutela lanbide arteko gutxieneko soldata negoziatzeko legitimaziorik. Hala ere, gogora ekarri du Confebask prest agertu dela elkarrizketa sozialeko mailan hitzarmeneko lanbide arteko gutxieneko soldatari buruz hitz egiteko. Elak gogor kritikatu du patronaleko buruak ustez gatazkaren bidea lehenesteagatik. Nos hallamos en un país en donde el sindicato mayoritario ha adoptado como estrategia y norma de conducta el conflicto y la confrontación en detrimento del diálogo, la negociación y el acuerdo. Bere ustez hori da gai honi buruz hitz egiteko tokia eta benetan kezkatzen duten eta produktibitateari eta lehiakortasunari eragiten dioten beste gai batzuekin batera absentismoa kasu. Absentismoari berari dagokionez anomalia horren kausak aztertu behar direla esan du, errudunik bilatu gabe konponbideak aurketuz azpimarratu duenez, langileen osasunari, enpresen lehiakortasunari eta administrazioari eragiten dien gaia da horrek dakartzan kostuengatik. Tamara Jauek gogorarazi du 2019tik Euskal Autonomia Erkidegoko gutxieneko soldata 67 igo dela eta gainera langileen 3 eragiten diela, batez ere etxeko zerbitzuaren sektoreari patronala legitimatuta ez dagoelako. Eta Lakuako gobernuak BBK Fundazioak eta Indar Funtsak osaturiko partzuergoak Ibermatika erosiko dute, Aiesa taldeko dibizio teknologikoa erosteko eskaintzarik onena inostean. Akordioa urte bukaerarako itxiagote espero dute, hain zuzen 2022an enpresa saldu egin zuen besteak beste Kutxabank bankuak erabakita, baina orain berriz Euskal Herrian errotuko dela ospatu du Mikel Jauregi Lakuako industria sailburuak. Oso pozik gaude, esklusibitate hau lortu dugula lehia handia egon denean. Eta erosketa honek bestelako eztabaida bat ere zabaldu. Ea honen egoitzan non egongo ote den, Donostian egontzen lehen eta kontu garrantzitsua da hau ere, egoitzaren arabera bertako foru aldundiak jasoko dituelako enpresa honen tributuak. Informazioaren aria. Goizeko 8:21 legebiltzarrera jo beharra dugu, kontrol saioa izango dute gaurkoan, baina honen atariko, ohiko bilkuran, EAJak, PSek, PPek eta Voxek segurtasun sailak atxilotuen jatorria emateari uzteren aurka bozkatu dute Gasteizko parlamentuan. Alegia, ertzaintzak atxiloturiko pertsonen jatorria ematen jarraituko duela, bere txosten eta jakinarazpenetan, EH Bilduk egin du proposamena, baina soilik Sumarrek egin du bat ekimenarekin. PSren jarrera eta argudioak berriz aski deigarriak izan dira. EH Bilduk mozio bat aurkeztu du ostegun honetako osoko bilkuran Legebiltzarrak Eusko Jaurlaritzari eta zehazki segurtasun sailari eskatzeko atzera egin dezala ertzaintzaren 2 hamarkadatan indarrean egon den informazio politika hausteko eta atxilotuen jatorriari buruzko informazio emateko erabakian, orain arteko oinarrezko kontsentsura itzultzeko. Izan ere, Bingen Zupiria Berne sailburuak jatorria eta beste datu batzuk zabaltzeko baimena eman zuen haren arabera eskuin muturrak sustatutako buloei datuekin aurre egin ahal izateko. Egia esan, alderdi politiko gehienen jarrera argi zegoen saio parlamentarioaren aurretik eta PSek egingo zuenak bakarrik erakartzen zuen ikusmira. Politikoki zaila da ulertzen Miren Gallastegi parlamentariak defendatutakoa. Pero no es suficiente dar datos. Tenemos la obligación de contextualizarlos. Y también voy a seguir insistiendo de denunciar cómo la derecha y la extrema derecha los manipulan para crear ese binomio falso, repito, entre inmigración y delincuencia. Dio PSeko kideak ez daudela delitu gileen jatorria zabaltzearen alde, baina alde bozkatzen dutela eskuin eta eskuin muturraren errelatoei aurre egiteko. Alegia Zupiria sailburuak defendatzen duen gauza berbera. Baina Gallastegik dio datu horiek testuinguru egoki batean kokatu behar direla testuinguru hori zein den zehaztu gabe. Gallastegik onartu du azkenean ertzaintzaren jarduera hori gustoko ez duten arren helburu nagusia gobernu bazkidea ez haserretzea dela. Es equivocado y que lo que toca es rectificar. Ese es nuestro objetivo. Nuestro objetivo no es propinarle una bofetada al señor Zubiria. Zubiria segurtasun sailburuari beraz, zaplastekoa ematea ekidina izan du PSren talde parlamentarioak. Eta bai pozik EAJ gobernu bazkidea. Joseba Diaz Antxustegi bozeramaileak dioenez, ausardia behar da Zupiriaren bezalako erabaki bat hartzeko.
Bagenekielako zer gertatuko zen datuak eskini eta hurrengo egunean. Eta horregatik dauz harta. Esan bezala, Vox eta PPk ere EAJ eta PSrekin batera bozkatu dute, eta txalotu segurtasun sailaren komunikazio politika berria. EH Bilduk eta Sumarrek gogorarazi dute, hamarkadetan zehar adostasun politiko eta sozial bat zegoela gai honen inguruan, eta orain EAJak hautsi egin duela Nerea Kortajarena EH Bilduko bozeramailea. Eta, nik ez dut entzun, ez interpelazioan, ez gaur eman diren azalpenetan, inolako azalpen sinesgarririk irizpide aldaketa hau justifikatzeko. Sinesgarria den azalpen bakarra da, kalkulo elektoran lehengatik zuek erabaki dezutela bide bat egitea. Ordenaren diskurso bati lotutakoa, kuriosoki, pentsa, zuek irizpide aldaketa honetik, nolabait egiten dezute ordena hemen, ultraeskuinak markatzea, hori ere hausnarketarako ez. Eta PSE, Euskal Herriko, Kataluniako zein Espainiar estatuko eskuinak delituetan berrerortzea gogortzea adostu dute. PP, PSOE eta Juntsek 6 zuzenketa adostu dituzte, zigorrak gogortzeko, EAJ, UPN eta Voxek baleko eman diote ekimen honi. PSOEk Juntsekin harremana goxatu behar dituen unean, Pedro Sánchezen alderdiak men egin dio Juntsek aurkeztu dituen proposamenei. Katalanek zigor kodea gogortzea proposatu dute, delituetan berrerortzen diren pertsonentzat, lapurretek gora egin dutela argudiatu dute neurria plazaratzeko datu hauek zalantzan egon arren. Eta bestalde, aipatuko dugu baita ere Gasteizen kargugabetzea eta espetxea eskatu dutela, adingabe bat jipoitu zuten udaltzainentzat. Adingabeak zebrabide bat eta parke bat patinete elektrikoan gurutzatu zuen 2023 urtean, udaltzainek alto eman zioten, baina gazteak aurrera egin zuen. Horra hasi zen jipoia, erasoaren berri eman zuen aitak EITBen. Como un policía montado en la moto se lo llevó por delante y lo tiró al suelo, sin preguntar, sin pedirle documentación y sin nada. Hay rodillazos en los genitales, en los cuádriceps, en los costados y luego puñetazos y codazos en la cara, que eso refleja el parte de lesiones que tiene fractura del tabique nasal. O sea, ayer tuvimos que volver ahí a Txagorritxu para ver si le podían. Udaltzainen aurkako kargugabetzea eta espetxe zigorra eskatu dute. Fiskaltzak berretsi du bi agentean prozedura proportzioz kanpo egon zela. Eta kontu politikoetan ere esango dugu, Serge Blanco jokaleku berri batean sartu duela bere burua, 77 urterekin nazioarteko ospea duen errugbi jokalari ohia politikagintzan sartu da eta Biarritzeko alkatetzarako hautagai gisa aurkeztuko da martxoko udal hauteskundeetan. Zehazki, zurrumurrua aspalditik zebilen eta ostegun goizean bertan L'Equipe kirol egunkari ospetsuak aurreratu du albistea. Frantziarekin 93 aldiz nazioarteko eta Biarritz Olimpikeko atzelaria izandakoak kanpainari hasiera emango dio. Asteburu honetan, gutuna herritarrei atezate eramanez. Mediabaskek partekaturiko dokumentu batean, bere zerrendako plataforma aurkeztu du Blancok. Zehazki, nire taldea Biarritz da izenekoa. Blanco kritiko agertu da Benuak eta Arostegik azken bi alkaten administrazioarekin. Baino etxea bizi berritu nahi duen gizonak azaldu duenez, duela 2 urte hasi zen hautagaitza prestatzen, bere zerrendako kidak urtarrila bukaeran aurkezteko asmoa du, eta bien bitartean gutxinak azalduko ditu bere ideiak eta kontsulta publiko bat ere gauzatuko du, ekonomia, kultura, gizarte eta hirigintzako hainbat aktorek egindako 2 urteko lana baliozkotu eta aberasteko diseinatua. Informazioaren aria. 2 minutu, goizeko 8:00 izan daitezen, nazioarteari dagokionez, Donald Trumpek Gabonen aurretik iragarri nahi du Gazako exekutibo berria Axios hedabideren arabera. Bake prozesuaren bigarren fasean Hamasen ordezkaritza izango ez zuen gobernu teknokrata bat sortu behar da Trumpek zuzenduko duen jarraipen batzorde bat barne. Axios hedabideari zehaztu diotenez, exekutiboa kudeaketa eta negozioetan esperientzia duten 12-15 laguneko taldeak zuzenduko dute, guztiz independenteak izango dute Hamas, Fatah ala bestelako alderdi palestinarrekiko loturarik gabe. Exekutiboa kontrolatzeko Trumpek zuzendutako batzordeak 10 kide izango
izango ditu. Bertan egongo dira, besteak beste, Tony Blair, Steve Witkoff eta Jared Kushner. Benjamin Netanyahu Ameriketako Estatu Batuetara joango da bake planaren bigarren fasea adostera. Honen baitan, Israelek Gazako zerrendatik kanpo utzi beharko ditu bere soldaduak. Eta aipatuko dugu baita ere, Abu Shabab Israelen babesa duen Gazako fakzio armatu baten liderra hil dutela, Israelgo iturriek diotenez, kolaborazionista, barne eztabaida edo enfrentamendu tribal batean hil dute, hala ere beste txosten batzuk diote, Hamasek enboskada egin diola. Eta berriz, Israeli dagokionez, armadak ia zildako 3 preso palestinarren heriotza jakinarazi du, eta horrek berriro ere agerian uzten du Israeleko espetxetako egoera larria. Medikuen eta giza eskubideen erakunden arabera, 2023ko urritik 98 palestinar hil dira atxilotze zentroetan tortura, tratutxarrak eta arreta mediko eskaxa direla eta. Hamasek salatu du heriotza hauek okupazioaren krimen sistemikoen beste adibide bat direla eta exikitu du desagertutako presoei buruzko informazioa berehala ematea eta gorpuak itzultzea. Gaur egun 9.200 palestinar baino gehiago daude Israelen preso, horien artean 350 adingabe eta 3.300 baino gehiago kargurik gabe atxilotuta. Gazan suetena ez dela existitzen salatu dute palestinarrek eta gutxienez 378 lagun hil dituzte sueten aldian ere. CNN-ren ikerketa batek frogatu du Israelgo armadak gorpuak fosetan lurperatu dituela, markarik gabe eta baldintza tamalgarriatan. Bestalde beste preso israeldar baten gorpua entregatu ondoren, orain falta den azkena Ran Willy poliziaren gorputza da, hori jasotzean hasi beharko litzateke sueten akordioaren bigarren fasea Israelen erretiratzea barne, baina Tel Avivek ez du oraindik aurrera egin nahi. Erdialdean eta Zisjordanian ere erasoek jarraitu egiten dute, dozenaka zauritu eta 2 adingabe tirokatuta, bata buruan. Kirol aria, naiz irratian. Eta asteburu honetatik aurrera errugbia izango dugu San Mamesen, Eusko Jaurlaritzak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko Udalak aurkeztu dute Champions Cup eta Challenge Cupeko finalak, maiatzaren 22 eta 23 jokatuko dira Bizkaiko hiriburuko estadioan, sarrerak ongi doaz, dagoeneko, ia 24.000 sarrera saldu bai dira. Iraia Kamra, egunon? Egunon, Pei eta egunon entzuleak, atza aurkezpenean izan ziren Ibone Bengoetxea lehendakari ordea, Elisabet Etxanobe diputatu nagusia, Juan Mari Aburto alkatea eta EPCR-ko zuzendari Jacques Reinaud. And we were in Bilbao in 2018. The fans loved it. The organization was perfect. Instituzioek gure arbasoen indarra izeneko kanpaina abiatu dute rugbiaren balioak eta Euskal Herriko izaera osatzen dituen bideo batekin indarra, komunitatea, arraigoa eta talde espirituan nabarmentzen dira. Bengoetxeak azpimarratu finale gure herriaren nortasuna eta rugbiaren balioak uztartzen dituztela. Etxanobek nabarmendu du Bizkaiak ligarik handienetan jokatzeko duen gaitasuna, Aburtok bestalde horrelako ekitaldiek Bilborentzat duten garrantzia gogorarazi du, bai kiroloituretan, bai hirian bertan sortzen duten giroan ere. Lehiaketari dagokionez, Abiron Baionaisek gaur gauean egingo du debuta etxean, Jan Doger estudioan, Hego Afrikako Stormersen aurka 9. Finalerako sarrera erdiak baina gehiago jada salduta daude, 24.000 sarrera inguru, 3 kategoriatan banatuta, eta EPCR-ren webgunean eskuragarri. Bestalde, asteburu honetan itzuliko da Punta Galea Challenge ia 3 urteko etenaren ondoren. Red Electrica Punta Galea Big Wave izenarekin jokatuko da eta lehen aldiz emakumeek ere izango dute beren txapelketa Nadia Erostar betartean. Iragarpenak oso onak dira, 5 metroko olatu sendoak eta hego mendebaldeko haizea leuna espero da, beraz bihar 8:30 9:30 jokatuko da proba. Gizonezkoetan 30 suslari hariko dira nazioarteko izenekin eta Euskal Ordezkaritza Zabalarekin. Emakumeen kategorian sari eta baldintza berdinak izango dituzte eta Justin Dupont eta Nadia Erostarbe izango dira izen nagusiak. Guzti hauekin edituko gara. Eskerrik asko, Iraia. Gero arte. Daka aldiz imaginatu dut. Eta gaurko honetan luze eta zabal hitz egingo dugu Durangoko azokaz. Dagoeneko 60. edizioa. Gaur bertan ikasle egunarekin zabalduko dituzte ateak, naiz irratiare bertan izango era, baina apur bat girotzeko eta kontestuan jartzeko, hau esan beharra dugu, Euskal Kulturgintzaren arnaskune izango den ondorengo 4 egunetan,
gaur zabalduko dituela ateak, 2 espazio berrirekin gainera, tartea eta berbagailua. Aurtengo zifrak ez dira nola nahikoak, 285 erakusmai jarriko dituzte guztira, 175 parte hartzailek eta denera 1026 nobedade izango dituzte zain bertaratzen direnek. Emanaldi eta aurkezpenei begiratuta, iaz baino 70 gehiago antolatu dira guztira 293. 2 espazio berri ere gehitu dira mapara, atartea edo Arte Ederren plaza Durangoko museoan eta bestea berbagailua edo podcastaren plaza Madalenaren baselizan ezarriko den plato batean. Plateruen antzokiak izan dituen gora berengatik falta sumatuta indartu egin dira iluntze gauetako kontzertuak. Palestina jasaten ari den genozidioak zeharkatutako edizioa izango da alabeharrez abenduaren 7 ordu 2, ordu erdiz azokak makinak geldituko ditu aldarrikapenak ere baduelako tokirik Durangon. Naiz irratiare bertan izango da, bigarren kafeak saio eskainiko du ostiral larunbat igande eta astelenean Durangotik, zebrabidea gaur bertan ere han izango da, Euskal Irratien eskutik eta astelenean Naiz irratiaren eskutik azokako berbagailua espazio berrian, aipatu dugun espazio berri horretan, kontatzera noazu saio berezia izango da, igandean goizeko 11:00. Bestalde, esan beharra dugu baita ere Miren Arzailusek baieztatu dela, laster hartuko dela erabaki bat Guggenheim Urdaibairi buruz, Guggenheimeko zuzendariak urteko azken erakusketaren aurkezpenean ez du luzatu nahi izan, ostegun honetako Urdaibairako edapenaren inguruan ezer zehazteko, naiz eta berretsi duen, laster hartuko dela erabaki bat proiektu honen etorkizunari dagokionez. Gero eta ugariagoak dira gaiari buruzko zurrumurruak, baina inorkazu oraindik informazio zehatzik eman. Miren Arzailusek ere ostegun honetan Bilboko Guggenheimen aurkeztu den erakusketa berrian ikusi ahal izan denez. 2 urteko epearen amaieran gaudela ohartarazi du zuzendariak eta laster erabaki bat hartuko dela proiektu horren etorkizunari buruz. Asteazkenean Onda Baskan egindako elkarrezketa batean Ibone Bengoetxea lehen lehendakari orde eta kultura eta hizkuntza politikako sailburuak ere ez zuen bustina izan erabakia urrunago edo gertuago dagoen galdetzean. A lo largo de este tiempo, pues ha habido algunos datos que nos dicen, bueno, pues en este punto esto está difícil, en este punto social pues ha habido tensiones, porque además esas han sido manifiestas, después ha habido algunos procesos judiciales y se han estado, digamos, dando pasos para materializar esa viabilidad integral que se compone de muchas viabilidades y además se han ido dando pasos para la mejora de ese espacio. Nola nahi ere honek antzeko erantzuna eman zuen, 2 urtez lan egin dela eta bideragarritasun integrala gauzatzeko urratsak eman direla nabarmenduz. Y ahora, una vez que acabe este año, cuando se produzca la reunión del patronato, pues se deberán presentar allí esas diferentes viabilidades y se deberá tomar una decisión que corresponde al patronato. Yo no le puedo adelantar si está más lejos o más cerca, sí le puedo decir lo que las instituciones hemos estado haciendo, algunos puntos de dificultad que son, digamos, claros y manifiestos y que ya los hemos puesto encima de la mesa y después con todas esas informaciones pues adoptaremos una decisión. Eta aipatuko dugu txotx denboraldia hastear dela, Hernaniko udalak neurri berriak aurkeztu dituela, bisitarien eta herritarren arteko bizikidetza sustatzea xede. Honela, sar daitezkeen autobus kopurua mugatuko dute, tasa bat ordainaraziko diete eta kalean pixagitatik jarritako isunak gogortu egingo dituzte. Egin diren ordenantza aldaketetako bik zuzenean eragin nahi dute Hernanira datozen autobus antolatuengan. 2026ko urtarrilaren 24tik maiatzaren 9 Hernanira etorriko diren autobus antolatuek derrigorrez Ibaiondo poligonean aparkatu beharko dute. Debekatuta egongo da autobusak geratzea, aparkatzea eta zirkulatzea baimendutako eremutik kanpo Hernaniko udalerri osoan. Bestetik, Hernanira etorriko diren autobus antolatuek tasa bat ere ordaindu beharko dute 2026tik aurrera 35 plazatik gorakoek 100 euro eta 9 eta 34 plaza bitartekoak 60 euro. Hartu den 3. neurri zehatzak kalean pixa egitearekin egiteagatik jartzen diren izunengan izango du eragina. Orain arte arau hauste honengatik jartzen zen 200 euroko isunak azkar ordainduta 160ko murrizketa zuen. 2026ko urtarriletik aurrera berriz 150ko murrizketa izango du azkar ordaintzen bada eta ondorioz lehen 60 euro ordaintzen zena 100 euro ordainduko da aurrerantzean. Naiz eta galdu
bakarrik sentituko naiz etxean. Euskal Herrian zehar eramango gaitu paraje ederretan barrena, 56 sendazalentzat izeneko liburuak. Orrialdeotan zain ditugu itsasaldeko talaiarik ederrenak, oian sarriak, ibaiak eta intzirak, urjauziak eta padurak, mendiak eta itzarteak, gazteluak, ermitak eta megalitoak. Desnibelik gabeko ibilbide ez oso luzeak, Euskal Herriko eskualde guztietako bazterrak deskubritzeko. Sua argitaletxearen eskutik. Aurtengo gabonetan ez dakizula zer oparitu? Eman buelta bat, Euskal Herriko artisautza azokatik, denetarik aurkituko duzu bertan, eskuz eta mimoz egindakoak. Abenduaren 5tik 8ira, Durangoko azoka plazan, goizeko 11etatik 2:00 eta arratsaldeko 4:00 8:30. Etorri eta erosi opari polit bat. Arbaso kantolatuta, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Euskotrenek jakinarazten du. Abenduaren 5tik 8ira, Durangoko azoka. Eguneko eta gaueko tren zerbitzu bereziak eta autobusanezka aparkalekuetatik. Informa zaitez ordutegiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurregin, trampak agerian utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa beresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Informazioaren aria. Goizeko 9:20 gutxi pasada, heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta ostiral honetan gurekin dauzkagu Malen Dominguez soziologoa eta Unai Fernandez Betoño arkitektoa. Egunon. Kaixo, egunon. Egunon, zer moduz? Ongi, zure ondo? Bai, ondo. Asteburu luze hau, asteko gogoekin. Eta zu, Malen? Ni berdin. Ja pentsatzen zer egin hurrengo 3 egunetan eta pozik. Horia, nabaritzen da gorputzen, ez da? Bai. Unai? Bai, eta gainera, badauzkagu gauzak asteburu honetan, Durangoko azoka, besteak beste, eta gogoekin, bai. Horixe berare aipatuko dugu. Baina lehenik eta behin aipatuko dugu bestelako kontu berri bat, sortu berri baita.
LPS honi ez dinamika, bertan biltzen diren 40 kolektiboa baino gehiago salatu dute Lakuako energia berriztagarrien etorkizuneko lurralde plan sektorialak ez duela bermatzen herritarren ongizatea ez da ingurumenaren babesare eta honen bestez auzitegietara joko dutela iragarri dute plana onartu bezain laster, Egoi Belategi. LPS honi ez dinamikari babesa agertu dioten 10 eragileen arabera, lurralde plan sektorial edo LPS honek energia berriztagarrien negozioarekin irabaziak lortzen dituzten enpresa handien interesak lehenesten ditu eskala handiko parke eolikoen eta fotovoltaikoen edapen masibo erraztuz eta ondorioz mendi altuko eta landako eremuak suntsituz. Talde honen ustez, ez da berria gure lurraldeak gutxi batzuen interes ekonomiko eta espekulatiboen menpegotea. Eta orain, eskuartean izan dugun aurreproiektuak, gure lurraldean enpresa energetiko handiek dituzten interes espekulatiboei atea are gehiago irekitzen die. Azaldu dutenez, lurraldearen antolamenduak balio ekosistemiko, kultural eta simboliko handiko eremuak babestea eta ongizate kolektibo hobetzeko baldintzak sortzea izan beharko luke helburu. Baina LPS honek kontrako norabidean egiten duela kritikatu dute. Guk garbi daukagu lurraldearen antolaketa koherente bat beharrezkoa dena. Bada, horrelako planen helburuak bikoitza izan beharko luke. Batetik, balio ekosistemiko, kultural eta simboliko handiko lurraldeak bestea, eta bestetik guztion ongizate kolektiboa hobesteko baldintzak jartzea. Beraz, energia berriztagarrien LPS-aren espirituak gaur egun duenaren kontrakoa izan beharko luke. Dinamikako ordezkarien arabera, LPS hau klima aldaketaren aurkako neurri gisa aurkezten bada ere, edukiek erakusten dute ez dagoela benetako borondaterik krisi ekologiko eta klimatikoari aurre egiteko neurri eraginkorrak hartzeko. Soilik, trantsizio ekologikoak ekar ditzaken onura ekonomiko ez baliatzeko. Horregatik guztiagatik LPS honi ezeko kideek argi dute zein den helburua. Plana onartu bezain laster auzitegitara jotze alde batetik eta kaleko mobilizaziora bestetik. Energia berriztagarrien lurralde plan sektorial hau auzitara eraman eta auzi honen salaketa kalera ateratzea da gure asmoa. Dinamika honetan parte hartu nahi duen eragile orok ateak irekita dituela argi utzi nahi dugu. Indarrak batuz soilik lortu baitugu neurri honetako erasoa geldiaraztea. Dinamika honen berri izateko honetan sakontzeko gurekin da ere Iker Ruiz de Infante, egunon? Egunon. Azpimarratu duzue, LPS hau onartu ala, epaitegietara eramango duzuela, jakin nahi dugu nolatan alako erabaki bat larritasunez ikusten duzue, exekutiboaren plan sektoriala? Bai, bueno, hau kontuan izan behar dugu, tramitazioa zizenetik oposizio handia egon dela, elegiteak egin zitzaizkion planari eta abar. Eta, bueno, ikusita momentu horretan Eusko Jaurlaritzaren erantzuna elegite horietari, muzin egitea izan zela, pizkanaka, joan gara lantzen, behar hori, hau beste modu batean, kasu honetan, auzitegietan, atzera bota behar zela. Horre, auzitegietara plana eramateko estrategia edo nolakoa da, edo zer argudiatuko da? Bueno, nire uste dut igual argudio haiek ezin direla momentu honetan ez da publiko egin, horren atzean gaudelako. Baina, bueno, gehien bat bai atzoko aurkezpen ekitaldian azaldu genuen bezala, uste dugu alde batetik tramitazioa ez dela zuzena izan, eta bestetik ez duela betetzen onelako plan batek bete beharko lituzken baldintzak, eta babeserako plan bat izatearena adibidez. Zeintzu dira baldintza horiek edo zer aipatzen da zentzu horretan? Bueno, azken finean, mota honetako proiektuak edo plan honek esartzen dituen proiektuak eskala handikoak dira, eta horiek duten eragina ekosistemetan eta inguruan oso handiak dira. Plan honetan ikusten da horri buruz ez dela gauza handirik esaten besterik gabe, badirudi badela
lurrartze pista bat, horrelako proiektu errentagarri bat jarri nahi duen edozein enpresak erraztasun handiagoak izan iteitzen honetarako. Ez dugu ikusten honek babesten dituenik korridore naturalak edo bestelako ekosistema garrantzitsuak. Eta gutxi gara bera plan honek zer dauka, mapan baten antzan non erabaki daiteken lurra eremu batzuk baliagarriak direla eolikoak edota bestelako instalakuntzak ezartzeko? Jala da, hau gehien bat eolikoen eta fotovoltaikoentzat da, eta alaxe da EAEko mapa bat, kolorez marraztuta, eta hor markatzen da, zein den eremu egokiena errentagarritasunaren aldetik. Eta hor ikusten da, zein den egokiena, enpresa batek, hor, dirua ekoizteko hobetoen erabildezan. Horre zentzu horretan, errentagarritasuna aipatu duzu, baina ez litzateke egokiago izango babesgarritasuna edo eremuaren zaurgarritasunaren baitan jartzea kolore horiek? Claro, hala da, hori da bestalde batetik, hemen LPS honi ez dinamikaren barruan gauden eragile askok eta bere momentuan egite horiek egin zituzten, 2000 eta piko egite egon ziren, eta hortik zijoazten tiroak horrela izan beharko luke, hau babesteko izan beharko luke. Azken aldean zehazki ere, hainbat instalakuntza proposamen bertan bera gelditu dira, natura babesteko neurriak direla eta, nolatan egiten da lehenbizi, proposamen bat eta gero naturaren baldintzak aztertu, ez litzateke kontrako egin beharko? Claro, adibidez kasu honetan, instituzioek usten dute enpresen gain lehenengo impacto ambientaleko txosten horiek egitea. Eta horren arabera gero baloratzen dute ea ondo dagoen edo ez dagoen. Claro, enpresek dituzte horretarako eta ordaintzen dituzte horretarako adituak, batzutan horiek ez dute ezagutzen benetan lurralde hori, eta bestalde gero instituzioek hori aztertu behar dutenean, ez dute hainbesteko mediorik ez da jakiteko hori egin den txosten hori zuzena den ez den, baina kasu askotan ikusi dugu, nola arraketa garbi, momenturen batean, hasiera batean enpresek esaten duten txosten horietan egokia dela proiektua, gero ikusten da ez dela egokia. Orduan, pizkat, beti lehenengo guztan dute enpresen gain lehenengo lan hori, eta gero ikusten dute egokia den edo ez, baina hor, deskonexio handia dago, argita garbi. Aipatu duzu, instituzioak ez dutela mediorik, zergaitikan, zer nolako hutsunak daude? Hori da nabaritzen dena. Pizkat, bestela, izan beharko litzatekein, enpresa batek zeo zer egin duenean, lehenengo instituzioek egitea estudio hori, eta esatea, hemen egin daiteke, hemen ezin da egin, baina, dena guztien da beti hori. Enpresen gain, beraiek esatea, hemen egin nahi dugu, eta ez dakit oso ondo zergatik izango den, zergatik ez dituzten medio horiek hori egiteko. Horrela ere, segurazki aipatuko dizueten elementu ere izango dela, Euskal Lurraldek behar dutela energia arloko subirautza, beharra nola bideratu beharko litzateke Euskal Herrian? Hori kasu honetan, bazirudien hasiera batean makroproiektu hauek eoliko fotovoltaiko eta deskarbonizaziorako zirela, badirudi ez dela horrela, eta kontrara dela burujabetza estrategiko baten eta Europar Batasuna horretan erabilen burujabetza estrategiko baten plan batean kokatzen direla. Kontuan izan behar da gainera, proiektu hauek energia elektrikoa ekoizten dutela bakarrik. Eta gizartearen kontsumo energetikoaren 80% fosila dela. Osea, momentu honetan, despliege honek ez du ez da asetzen behar energetikoa. Eta zer egin beharko litzateke orduan? Kasu honetan,
momentu honetan LPS honi ez dinamika ez dago kontu hauetan barruan aniztasun handia dago eta ez gaude kontu horietan proposamen horiek egiten ari. Adi, beraz egongo era gertatzen denaz eta plan horren argitarapenaz. Eskerrik asko gurean izateatik Iger Ruiztegi Infante. Eskerrik asko gonbidagatik. Agur. 5 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9 izateko. Aipatuko dugu apur bat albiste hau eta kontrakotasun hau, Unai, pentsatzen dute zu arkitekto eta legebiltzarkidoi bezala ezagutuko duzula afera hau. Ezakit, zer nolako pausoak eman behar dira esparru honetan eta bereziki lurraldearen saikapen horretan? Nik uste hobeto inbarko genukela planifikazioa, agertzen ari dira onjoen moduan, hainbat proiektu, leku ezberdinetatik. Claro, enpresa pribatuek badakite diru publiko mordo bat sartu behar dela berriztagarrietan inbertitzeko, zergatik Europatik esan digutelako 5 urte barru izan beharko dugula, gure energiaren 45% gutxienez sortu behar dugula berriztagarrien bidez, kontuan izan behar dugu orain eaen gutxi gora bera 16% inguruan gaudela, beraz, hirukoiztu beharko genituzke, oaintxe bertan dauzkagun energia iturri berriztagarriak, eta zentzu horretan, enpresa pribatu batzuek askok ikusi dute hor pagotxa, eta dirira proiektuak nona izartzen, eta erabat desmadre batean esan daiteke ez dago inolako koordinaziorik, eta ez dago plangintzarik. Lurralde plan sektoriala dator hori konpontzen saiatzera, baina berandu dator, eta ez du lurraldea konpontzen, ez du lurraldea antolatzen barkatu. Begiratzen du sektore jakin batetik arazoa, baina ez ditu begiratzen beste hainbat sektoreetan egon daitezken interesak, adibidez medioambientalak, ez da? Behaiek bakarrik begiratzen dute nun den lekurik etekingarriena, gero hori nahazten dute babestuta dauden lekuekin, eta gainerako guztia erabili daiteke, ez da? Eta zentzuretan ikuste falta dela horre plangintza gehiago, eta ondo dago dinamika hau gutxienez jarriko duelako presio pixka bat mai gainean jaurlaritzak bere etxeko lanak hobeto inditzan. Ikuste baita ere ez dagoela lurralde orekarik oaintxe bertan, lurralde plan sektorial honetan, kontuan izan behar dugu mai gainean dauden proiektuen 93% Araban kokatuta daudela, hori Garak berak argitaratu zuen duela gutxi jaurlaritzaren erantzun parlamentario batean oinarrituta, eta zentzu horretan nik uste behar dela plangintza gehiago eta plangintza integrala kontuan hartzen dituena, gai guztiak eta ez bakarrik energia. Bai, nik uste dut, gaur publiko egin den lurralde plan sektorial honi ez talde honek agerian jarri duena dela, azken urteotan ikusten genuen tentsio bat nolabait gorpuztu dute eta ahots bateratu bat edo eman diote hor biltzen diren, esan dute ez, eragile askotarikoak biltzen direla bertan, eta agerian jarri duten tentsioa da, trantsizio energetikoari utzi bartzaio, baino nola bilatu horren oreka edo nola egin lurraldearen babesa, nola babestu bertan edo lurralde horien inguruan bizi diren pertsonak, ze inpaktu edukiko duen bai pertsonetan eta bai lurralde horretan bizi diren animali, zuhaitz, bestelako ekosistema guzti horietan. Nik uste tentsio hori nolabait agerikoa egin behar zela, lehenago edo beranduago eta are gehiago ikusten zenean eskaintza bat bestearen atzetik iristen ari zirela, bai parke eolikoak egitearen kontura edo plaka fotovoltaikoen kontura. Nik uste oso kezkagarria dela gure lurraldean errentagarritasunari begirako plan bat egitea. Ez duelako kontuan hartzen jendeak zein behar dituen, enpresen beharrei erreparatzen zaie gehiago, eta nik uste ez dela onargarria instituzio publikoek horrela lehen estea bestelako parte hartze prozesurik egin gabe edo kontsultak ireki gabe, benetan aztertu gabe, bertan bizi geran pertsonok nola bizi nahi dugun lurralde horretan.
Horre, Iker Ruizek kritika esanguratsua egin du nahi, esan du, horre mapa errentagarritasunaren arabera egin duela, unai Zardiozoni buruz. Bai, egia da, horrela planteatu da lurralde plan sektoriala, baina kontuan izan daiteke adibidez etxebizitza politikari dagokionez ere, errentagarriagoa izan daitekeela etxebizitzak egitea baratza isolatu batean, ezta? Merkeagoa da lur hori, eros daiteke eta bertan etxeak egin. Hombre, nik uste saiatu behar garela hiriarekin lotzen, ezta? Eta pixkat hiri kohesionatuak egiten. Ba, eolikoekin eta fotovoltaikoekin antzeko zer egin beharko genuke. Alegia, ez da nahikoa errentagarriak izatea energiaren ikuspegitik, begiratu beharko litzateke, hoien artean non kokatu behar diren, eta horregatik esaten nuen gehiago planifikatu egin behar dela, eta ez soilik egin mapa bat esanez non kokatu daitezkeen. Nik uste Jaurlaritzak hartu beharko lukela gai honen ez dakit, gidaritza gehiago, eta ez bakarri planifikatzeko. Nik uste ere askotan hitz egin da, badaukagula enpresa publiko bat, EBE izenekoa, berak ere gidaritza eraman beharko luke proiektu enpresarial hoietan. Batzuetan, halako kolaborazio publiko-pribatuaren bidez egin izan ditu zenbait eoliko, bakarrik dauzkagu 3 parke EAen, ezta, eta hoietan batzuetan parte hartu izan du EBek, baina nik uste portzentaje handiagoarekin lideratu zitzakela proiektu horiek eta horrela bermatu bilatzen den gauza bakarra ez dala epe laburreko errentagarritasuna. Nik uste errentagarritasuna begiratu daitekela epe laburrean edo epe luzeago batean, ezta, eta nik uste berriztagarrietako proiektuak ere naiz eta igual ez egon kokatuta lekurik hoberenean ikuspegi energetikotik, epe luzeago batean ere eman dezaketela errentagarritasuna, eta nik uste hori bilatu beharko litzatekela plangintza gehiago eta baita ere gidaritza gehiago proiektuen garapenera begira. Nik uste hemen arazoetako bat dela inork ez duela nahi halako proiektuak bere etxe ondoan, eta joan behar garela pixka bat hori onartzen, berriztagarrietan inbertitu beharko dugula, zeren bestela alternatiba bakarra da erregai fosilak, eta aldaketa klimatikoaren testuinguru honetan, nik uste hor buelta bat eman behar zaiola, eta lehen egin behar dugula. Beraz hor, denok ikasi behar dugula, eta denok onartu behar dugula proiektu hauek egin behar direla, nire ustez. Aipatu duzu oso elementu garrantzitsua nahi, inork ez duela nahi etxean etxe bueltan alako proiektu bat, alako gatazka bati nola egiten zaio aurre? Bai, ez da erreza. Eta adibidez plataforma hauei hori egotzi egin zaie, baina gogoratu behar da baita ere, legebiltzarrean bertan agerraldi batean, Arantxa Tapiak, berak zeukala ardura eolikoen eta fotovoltaikoen lurralde plan sektorial hau egitea aurreko legealdietan, berak esan zuela, bera bizi zen Zumaian, ez zirela sartzen zera proiektu handiak. Eta, hor, eserita geundenok begiratu genion elkarri eta pixkat irribarre egin genuen, karo, ari zen, berak salatzen du plataforma hauek NIMBY efektu hori daukatela, ez da, NIMBY da not in my backyard, ez nire patioaren atzean edo nire atzeko patioan, eta bera ari zen berdin-berdina egiten, ez da. Orduan, hemen egia esan, ez da erraza horri aurre egitea, baina ikustete plangintzarekin eta pixka bat oreka bilatu zere, lekuen artean, garo, ikusten baldin badu udalerri batek, izan dituela 2 edo 3 proiektu, edo herrialde batek 2 edo 3 proiektu handi, eta laugarren bat jartzen zaiola, hori pixka bat agrabio komparatibo bat izan daiteke. Eta bukatuko nuke gauza bat esaten. Ni ateratzen naiz terrazatxora, nire etxean, terrazara, begiratzen dut mendebaldera, eta ikusten ditut 15 errota eoliko badaia mendilerroan. Ea entzule bakoitzak zenbat ikusten dituen ateratzen denean bere leihora. Egingo dugu harik eta Donostiatik behintzat ez du errotarikan ikusten, baina Malen, nola ikusten duzu ere eztabaidari? Bai, nik uste dut, lurralde plan sektorial honek aukera handia eskaini dezakeela, Euskal Herriaren parte den EAE honetan planifikatzeko nolako burujabetza eduki nahi dugun maila energetikoan. Eta iruditzen zait aukera bat galtzea izan daitekela, ze behin struktura guzti hau eraikitzen dela, ez dut esango atzera ezina dela, baina aukera paregabea da zaborretara botatzeko, eta nik perspektiba horretatik ikusten dut trena behin pasako den momentu honetan arduraz jokatu behar dela,
eta eutxi barzaiola meloi handi honi, eta badakigu denok ez gerala pozik geldituko, inork ez dituelako bere etxe aurrean errotak nahi, baina, karo, munduaren osasunaren alde eta gure energia kontsumoa beste kontsumo batera bideratu ahal izateko, berriztagarrietara bideratzeko, ezinbestekoak dira nolabaiteko sakrifizio batzuk maila orekatu batean, bai lurralde eta bai, nik ez dakit horri buruz, baina ez da dena kontzentratu behar lehen unaik aipatzen zuen. Plan honek gehiena Araban kontzentratzen zuela, izango da lautadak erreztasunen bat eskaintzen duelako, baina hori orekatu behar da eta provintzia bakoitzak jan beharko dugu jan behar dena. Bentsen utziko dugu aipagaia, goizeko 9 heldu direlako, eta azken orduko dagokienez esango dugu. Esan sindikatu polizialak ertzaintzak gomazko pilotak erabiltzeko aukera berreskuratzea eskatu duela. Salva Badiola, egunon? Egunon, Peia, eta egunen entzuleok, bai ala da, argitaratutako ohar batean sindikatuak esan du lesio delituak eta liskarrizka milatsuak areagotu egin direla. Sindikatuaren iritziz, testuinguru horretan ulertezina eta arduragabea da ertzaintzak gomazko piloten jaurtitzailean erabilera de facto debekatuta izaten jarraitzen, naiz eta jabetzen euki. Ondorioz, indarkeria kontroletik irteten denean ertzainak babesgabe gelditzen direla uste du. Azaldu dutenez, sindikatuak txosten bat bidaliko dio, Bingen Zupiria Segurtasun Sailburuari ertzaintzaren gaitasun operatiboa indartzeko, jaurtitzaileen erabilera desblokeatzeko, hain hilgarriak ez diren bitarteko berriak sartzeko, taserra esaterako eta taldeko indarkeria eta arma zuriz egindako erasoen aurrean prestakuntza hobetzeko premiazko proposamenekin. Aipatuko dugu ere, Erne eta SIPE sindikatuek ere bat egin dutela segurtasunaren inguruko kezka honekin, eta denek batera elkarretaratzea deitu dutela gaurko ostiral honetarako ordu biterdietan Donostiako Antiguazoko ertzainetxearen aurrean. Eta egunaren nondik norakoak aipatzeko gurekin dugu ere, Lander Martínez, egunon? Egunon bai, gaurkoan kontroleko osoko bilkura egingo dute Gasteizen, bertan hainbat puntu landuko direla aurreikusten da kulturgileen prekaritate egoera, ertzaintzaren opea edo ertzaintzak atxilotutakoen jatorriaren argitarapena besteak beste. Bestalde, Donostian Amaia Zabarte 2024an larriki zauritu zuten errealzalearen kasuan aurrera pasoak emango dira, kargetan parte hartu zuten 6 ertzainek deklaratuko dute Donostiako auzitegietan. Gasteizen enpresen jardunaldia ospatzen ari dira, Arabako enpresen egoeraren inguruan arituko dira. Eta Bilbon, Imanol Pradales lehendakariak, Susana García Txueka mugikortasun eraginkorreko sailburuak eta Elisabete Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusiak mugikortasun arloko akordio aurkeztuko dute 12etan. Kiroletan, 2026ko futbol mundialaren taldeen zozketa egingo dute gaur, gero gurean, bihar 4:00 Alabes eta Realak Euskal Derbia jokatuko dute Mendizorrotzan eta Atletikek etxetik kanpo jokatuko du Atletico Madrilen aurka 9:00. F-Ligan bihar ere arratsaldeko 7:00 Erreala Real Madrilen aurka neurtuko da Alfredo Di Stéfano estadioan, eta Saskibaloian Baskoniak gaur Armani Olimpiaren aurka jokatuko du Euroligan arratsaldeko 8:00 aurrera. Bihar emakumezkoen Endesa Ligan Araskik Estepunaren aurka jokatuko du etxean arratsaldeko 7:00. Eta eskupilotan Elordi Zabaleta eta Peio Etxeberria Errezustaren arteko binakakoa 10:00 gutxietatik aurrera Zornotzan. Kulturari begira gaur Durangoko azokaren 60. edizioa hasiko da. Inaugurazio ekitaldiaz gain, ikaslegoitza eta sormen bekaren inaugurazioa egingo dituzte besteak beste. Eta bukatzen jateko, Araban, Ardo Araba jaialdia hasiko da gaur, igandera arte bertan egoteko aukera izango da. Ados, adi egongo era guzti horietaz. Eskerrik asko, Lander. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzako jazorarik? Badirudi ez dagoela aparteko arazorik Euskal Herriko errepidetan, Pegi. Ados, eguraldiari dagokienez esango dugu temperatura freskoak, oraingoz behintzat, 5 gradu, besterik ez Gasteiz eta Iruñan, 7 gradu Donibane Garazi eta Maulen, 9 gradu Donostia eta Baionan eta 11 gradu Bilbon. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Berruzeak. Kaskarretik hasiko zaigu eguna ostiral honetan, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobera egingo du. Goizean hodei asko izango da zeruan, zerua estalirik egongo da eta euri giroa nagusituko da. Zaparradak lurralde osoan emango dira, baina ugarienak eta mardulenak ipar isurian eta bereziki ekialdean botako ditu. Gainera egun sentian oraindik mardulak izango dira. Hala ere goizean zehar azkar batean mendebaldetik ekialdera atertzeko joera hartuko du, lehenbizi Bizkaian eta Araban atertuko du eta ondoren gainantzeko lekuetan. Arratsaldean eguraldi lasaia nagusituko zaigu, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta giroa atsegina izango da.
Azken orduetan hori bai, berriro ere beste fronteska bat gerturatzearekin, Kantabriar isurialdean hodeiak ugaritu egingo dira, eta kostaldean ez da aztertzen euri pixka bat egitea ere. Ego mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean bolada arroekin bereziki lurraldearen mendebaldean, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 1 eta 10 gradu bitartean arendituko dira, maximoek gora egingo dute, Kantabriar isurialdean 11 eta 15 gradu bitartean arendituko dira, eta ego isurian 8 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Bizitza urratsez urrats marrazten den ibilbidea da, eta urrats bakoitzak honaino ekarri gaitu. Gaur, une batez, erritmoa jaitsi dugu. Egindako bidea miresteko. Axola duena ez baita etorkizuna bakarrik, bizitakoa da. 60 urte elkarrekin ibiltzen, eta oraindik egiteko duguna. Durangoko azoka, kulturaren jaialdia, abenduaren 5-tik 8. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu, eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeramikan. Bai, alkainen! María Pagés Konpainia Arriaga antzokira itzuli da, Paraíso de los Negros obrarekin. Koreografia flamenko honek zoriontasunaren bilaketa, gatazkak edo gizateriaren izaera asimetrikoa bezalako gaiak jorratzen ditu. María Pagés, Beltzen Paradisua. Abenduak 6 eta 7 Arriaga antzokian. Eskuratu zure sarrerak lehiatilan edo Arriaga antzokiaren webgunean. Naizen eskutik. No Otherland, euskarazko azpitituluekin. Emanaldi berezia abenduaren 16an arratsaleko 7 Donostiako Tabakaleran. Palestinerekin konpromiso bat eta tabakalerarekin elkarranean. Sarrerak naizeko arpidedunen txokoan eta tabakalera.eu helbidean. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9 eta 11, denok badakigu, ertzaintzak eztabaidak pizten dituela gure herri honetan, eta zer esanik ez, esanek gomazko pilotei buruz esan dituen azkenak. Esan dugu sindikatuak eskatu duela, lesio delituak eta liskar iskanbilatsuak argudiatuz, gomazko piloten itzulera aldarrikatu dute, horretarako ere txostena plazaratuko diote Bingen Zupiria segurtasun sailburuari, eta gaur bertan ere Donostiako Antiguoko ertzainetxearen parean elkarretaratzea burutuko dute, gomazko pilotak aldarrikatuz. Malen, zer iruditzen zaizu hau? Niri oso kezkagarria iruditzen zait. Hau, orokorrean, ertzaintzaren eredu poliziala nik uste dut buelta bat eman behar diogula, herri bezala, ze polizia eredu behar degun, badakit, meloi bat irekitzea dela, eta gai oso sensiblea, baino nolabait eutxi bertzaio honi, are gehiago, horren beste min eragin duten gomazko pilota hauen itzuleraren gaia mai gainean jarrita. Nik ez dut ulertzen, nola planteatu daiteken hau, eta are gehiago esanez, ertzantza, horrelako iskanbilak sortzen direnean, babesgabe gelditzen dela. Guztiz desproportzionatuak izaten direnean beraien jardunak. Ikusi besterik ez dago urriaren 12an falangeak eragindako istilu horretan ere nola kriminalizatu zen alde bat falangea etzena. Eta nik kezka handiz ikusten dut nola tratatzen den poliziaren gaia, eta nola baite utxi bartzaio urrengo hilabeteetan afera guzti honi. Unai?
Bai, bueno, nahiko deigarria da, azteko, ez dituztela erabiltzen orain arte pilotazko gomak, ez? Ni orain enteratu naiz, badirudi, ez dakit, Suar Pazosi, osea, begia zapostu zioten Tolosan, ez? Pasaden urtean, FOAM proiektil batekin, eta ertzaintzak orain nahi ditu gomazko pelotetara itzuli. Gasteizko istiluetan, orain malen aipatzen ari ziren istiluetan, Aritzibarrari zapostu zioten matraiesurra FOAM bala batekin, ez da? Eta orain nahi dute gomazko pilotetara itzuli, nik ez dakit zer ari diren bilatzen ertzainak edo gutxienez ertzaintzaren bigarren sindikatu den esaneko kide hauek, egia esan guztiz lekuz kanpokoa dala, eta bueno, ari direna da kontraeraso bat egiten, ezta? Zenbait sektoreetatik, ezkerretik eskatzen ari gara bestelako eredu polizial bat martxan jartzea, eta hauek ideia hoien kontraeraso bat egitea pentsatu dute, eta pizkat no quieres taza y media, halako zeo zer planteatzen dute, pizkat itzuli nahi dutela aurreko tresna batzuetara, nik uste inolako beharrik ez daukatenak. Bueno, ikusiko dugu honek nola jarraitzen duen. Horre, malenzuk aipatzen zenuen terminoa, meloiaren terminoa, ertzaintzarentzat, bada, kontu aski konplexua, baina modu sakon batean sartu gabe, ez dakit zer ikusten duzue, gaur egun ertzaintzaren bueltan eta ertzaintzak erabiltzen duen indarkeriaren bueltako eztabaida horretaz, hau da, aipatzen da, bueno, polizia batek dauka indarkeriaren monopolioa, baina ez dakit, Estatu Espainolean, akaso Estatu Espainolean, edota Katalunian, noiz behinkako eztabaida batzuk salbu, edo bestelako kasu zehatzagoak salbu, hemen Euskal Herrian, edo Euskal Autonomia Erkidegoan, badirudi akaso indarkeria horren proportzionaltasuna, eta zilegitasun horri buruzko eztabaida askoz ere orokorragoa dela. Zuek zer hausnatzen duzue eztabaida horren orokortasuna, Malen? Nik uste dut indarkeriaren monopolioa bai, baino gogoratu behar da polizia berez herritarra babesteko figura bat dela eta ordena publikoa mantendu eta bueno, segurtasuna bera, claro, gero segurtasuna nola interpretatzen den eta eztabaida horren orokortasunaren termino hoietan sartuta, nik uste dut nolabaiteko impunitate batekin jokatzen dela hemen, gaur egun egoera paketsuago batean bizi gera, baina poliziak erabiltzen duen indarkeriak ez du beranzko fase hori jarraitu ez, esan dezagun orduan, nik uste dut nolabaiteko hortarteko zerbaitetan gelditu dela eta aipatzen genuen gomazko piloten berreskuratze horrek apurtu egiten du guztiz gaur egungo ez dakit nola deitu bake egoera edo nolabait guztiz beharrezkoak ez diren tresna batzuen erabilpenekin eta bai ikusten dut aipatzen zenun Espainiako beste lurralde batzuetako egoerarekin alderatuta bai, hemen etzaiola eusten nazio bezala eukin nahi dugun horri erantzunez, ez? Osea, ez dugu gure propio horri lehentasuna ematen. Unai? Nik uste ez dagoela zalantzan hemen violentziaren monopolioa izan behar duela polizia batek, ertzaintzak kasu honetan. Hemen ikusten ari dena eta oso kezkargarria iruditzen zaite, batez ere EAJ, esango nuke, esan sindikatuaren atzean EAJ dago batez ere, EAJ ikusten ari da kaladero bat daukala PP-ren posizioetan, eskuineko posizioetan, eta zentzu horretan biraketa bat ematen ari da azken hilabeteetan seguridadearen kontura, gehiago militarizatzera lerrotzen diren ideietara, eta nik uste hor kokatuko nuke eskaera hau, ezta? Pelotazko, gomazko piloten eskaera hau.
nik uste oso kezkagarria dela, eta nik uste orain komentatu den bezala, Malenek esan bezala, poliziek argi izan behar dutela, herritarrak babesteko daudela, eta kasu honetan nik uste salagarria dela, pixkat helburu elektoralekin eta bide horretan doazen ideiekin jokatzea. Akaso, konturatu berri naiz orain, egin dizuetan galderan, apur bat inozo izan naizela, Espainiara begira jarri naizelako begira Kataluniara, nazioartea bere ere aipatu dalako, baina foru poliziarekin, Nafarroko polizia foralarekin, alako eztabaidak ez ditugu izaten. Horixe bera konturatu naiz oraintzen. Zakit, zer diozue? Bai, egia da, foralekin azken aldian bai egon da, Guardia Zibil kopuru bat foraletan integratzearena, horregon zen nola baiteko, nik ez dut oso sakonki jarraitu gaia, baina badakit zalaparta sortu duela, eta eredu bezala, bai iruditzen zait, nik agian ertzantzarekin egunerokoan modu violentoagoan ikusten detelako, gertutik bizi detelako ez ertzantzen presentzia, nik Gipuzkoarra naizelako, baina foru zaingoa nik kanpotik ez dut horrela visualizatzen, hor Nafarroko norbaiten bizipenak beharko nituzke nirekin kontrastatzeko, baina nik modu berean utxiko nioke foru zaingoaren ereduari, orain dena izan da ere, nazio mailako ze polizia eredu behar dugun, modu amankomunean ez da posible, eredu administratibo diferentea ditugulako, eta alderdi diferenteek gobernatzen dutelako bakoitzean, baina modu berean utxi beharko genioke. Alegia, lehen aipatzen dituen, pizkat jokaldi partidista hoie gandik urrunago ikusten da foru zaingoaren eguneroko martxa, eta zentzu horretan ikusten hori izan daitekela igual, jarraitu beharreko bidea EAN ere. Bentsen utziko dugu aipagai hau, aipatzen zenuen bezala pena ere, gaurko honetan Nafarroako ikuspuntu bat ez jasotzea, ikuspuntu osoago bat izatearren, baina aurrera egin beharra dugu. Goiz honetan Durangoko azokari buruz hitz egin beharra dugu, eta esango dugu zehazki, dinamika honek ere aipagai izango dela asteburu honetako elementu nagusi, zehazki ezakit, asteko azoka badator eta kultura zalegoa jakin badakigu, gogo betez dagoela, ezakit zuek jateko intentzioa duzuek, gogo bete zaudete edo... Bai. Ni gogotxu nago Gorka Urbizturen postura juteko, sofana naiz eta bai. Unai? Zure kasuan? Ni ere, pasako naiz larun bat arratsaldean, ikustera giroa, zehozer erostera, beti bezala ordaintzera igual gehiegi, baina eta gero akaso kostatuko zait irakurtzea erosten dudan guztia, baina bueno. Gertatzen da hori. Aipatuko dugu Euskal Kulturgintzaren arnasgune izango dela Durango ondorengo 4 egunetan, gaur bertan zabalduko dituzte ateak Durangoko 60. edizioko honetarako, eta 2 espazio ere berri izango dira, atartea eta berbagailua. Zifrak ez dira nola nahikoak, 285 erakusmai jarriko dituzte guztira 175 parte hartzailek, eta denera 1026 nobedade izango dituzte zain bertaratzen direnek. Emanaldi eta aurkezpenei begiratuta iaz baino 70 gehiago antolatu dira, guztira 293. 2 espazio berri ere gehitu dira mapara, atartea edo Arte Ederren plaza Durangoko museoan, eta bestea berbagailua edo podcastaren plaza Madalenaren baselizan ezarriko den plato batean. Plateruena antzokiak izan dituen gora berengatik falta sumatuta indartu egin dira iluntze gauetako kontzertuak. Palestina jasaten ari den genozidioak zeharkatutako edizioa izango da alabearrez, abenduaren 7 ordu 2 ordu erdiz azokak makinak geldituko ditu. Aldarrikapenak ere baduelako tokirik Durangon. Jakin badakigu ere euskara diglosi egoeran dela, honek eragina du euskaraz gauzatzen den sorkuntzan bereziki, eta gako izan daiteke instituziek zer nolako rola duten esparru honetan. Horretarako Bizkaiko Foru Aldundira jo dugu, eta Leixuri Arrizabalaga, Bizkaiko Foru Aldundiko euskara eta kultura diputatuarekin izan gara.
Ondorengo egunetan kulturaz asko hitz egingo dugu. Euskal Herriko kulturaren epizentro bihurtuko da Durango, Bizkaiko Foru Aldundia ez da antolatzailea, baina nolako ikuspuntuarekin jarraitzen duzu halako ekimen bat? Ikusmin handiagaz, ganera aurten 60. urteurrena izango dalako, zenbaki borobila, da zenbaki berezia Bizkaiko Foru Aldundiarentzako Durangoko azoka, urteko kultura eta euskararen plaza eta zita baino askoz gehiago da, ez? Oindela 60 urte jarri izan martxan, garai hartan, dana hain erraza ezanean, ez? Edo hain, zailtasun gehiago egoa zanean, martxan jarritako ekimen hori, beitu gaur egunean zertan bihurtu da, eta ezuk esan bezala, ez? Euskal kulturaren plaza bihurtu da, jendez gainezka egongo dire landakoko pajiluek, baina horretaz gain nabarmendu nahi duguna, eta horregatik, ez? Urtero Bizkaiko Foru Aldundia babesle modura agertuten da, bertan aurkezten direzen produktuak, proiektuak oso anitzak, musika, zein liburu, zein bestelako jarduera barriak sartzen ari direlako bai liburu eta disko azoka honetan, badirela ez, gure kultura gaur egunean bizi izaten ari dan loraldi honen eredu edo islara. Zehazki departamentutik propioki ere, herrialdeko kultura mapatzeko sistema martxan jarri duzue, jakin nahi dugu, nolako emaitza da izan du lan honek? Bueno, termometroa da guretzako bai, ezta? Ikusteko ondo gabizen ala ez, eta zelako behar izanak dituen sektoreak eta noruzko norabidea hartu behar dugune erakunde bezala. Erantzunkizun handia dekogu, guk badakigu sektorea osasuntzua egon arren, eta sortzaile ugari eta osanitzak izan arren, guk erakunde bezala bultzada emateko bete behar hori dekogula eta bide lagun izateko bete beharra bai, eta horretarako garrantzitsua da. Ez da horrelako ekimenak aurrera eroatea, hausnartzea, informazioa partekatzea eta diagnostiko amankomun bat sortzea bai. Zehazki lan honen abiapuntuetako bat izan da, kulturaren bueltan dauden zailtasunak, kulturaren profesionala izatea, artistek zer eskatzen diote Bizkaiko Foru Aldundiari? Artistek, gauza ezberdinak egia esan, ezta? Hasi berri dagozenak laguntza, igual laguntza ekonomikoa, ez? Modu zehatzago batean, ez? Beraien proiektuei bultzada emon ahal izateko, ez? Euren kabuz gero egaz egin ahal izetako lehen bultzada hori. Eta gero egonkortuta dagozenak bai, gehien bat bide lagun izatea eta proiektuak alkarbanatzea, gehien bat. Azken finean, gure eskutik badoaz bai, jende gehiagoren gana heltzea posible da, ez? Eta, horretarako badaukaguz adibide asko, baina igual nabarmenena esango neuke, ez? Datorren urtera begira mitoaroan, ez? Mitoaroa proiektu horretan, gure laguntza eta bultzada Samamens birritan beteko duen proiektu horretan, eta hainbat pertsonen gana helduko dan proiektu horretan. Hor, adibidez, mitoara bera aipatuta, gaur egun gizartean edo bereziki musika esparruan bada ere, eztabaida bat, edo behintzat aipatu egiten da proiektu handien sustapenak, gero etortzen diren etenak, artisten joerekiko da okienez, zuek nola ikusten duzue halako joera horiek? Ez dut uste joera dalik, nik uste testuingoera dala, behintzat Bizkaiko Foru Aldunditik proiektu handiak lagundu bai, baina txikerrak bai laguntzen duguz, eta danak jagon eta ez dakit mimoarekin tratetan duguz, proiektu txikiek zailtasunak dituztenean, edori bultzada emoteko gu hor beti gagoz laguntzeko prest, egonkortzen direnean, ohiko bidezko dekretuetara ere bai bideratzen duguz, eta gero aukera sortzen danean horrelako proiektu handi bat bai bultzatzeko horbe bagagoz, ez? Nik uste dut danatan gagozala, handi zein txikietan. Baitare euskara ere zuen arlokoa da, eta euskararen aktibatzea bera etor daiteke kulturari esku emana. Zeintzuk dira arlo honetako lan ildoak?
Euskarak zeharkatu egiten gaitu, departamentu honetan kultura, kirola eta euskara bideratzen dugu, eta euskara izaten da gure bizkarrezurra. Badaude, zelan ez, gaztelera hutsezko proiektuak, baina gehiengo handi batean euskaldunak dira. Ez bakarrik gu atzean gagozelako horiek bultzatzeko gurean, baizik eta maigaineratzen direzen proiektuen gehiengoa, euskeraz dalako. Hor bai ikusi dugu aldaketa nabaria, artistak eta sortzaile ezberdinak euskera hutsean sortzen ari direla modu nabarmen batean. Bilbo da, Euskal Herriko hiribururik handiena, biztan lehi dagokienez, asteazkenean bertan Euskararen nazioarteko egunean nabarmendu zen, zaila ere badela, bertan euskaraz bizitza, zer esango zenuke honi buruz? Nik ez dut uste gatzadanik euskeraz biztea Bilbon. Nik uste dut hor txip aldaketa bat egin behar dugula danok. Bizkaian 49,6 euskaldunak gara, ia 5.000 personak kapasa gara euskeraz berba edo euskera hartzaileak izetako. Eta uste dut ez garala konturatzen, oraindik badeko guz, ez da? Atxineko erresistentzia horiek hiriburu batean, erdalduna dala giroa, eta euskeraz ezin dugula egin, eta nik uste dut saiakera egingo bagendu, modu kontziente batean euskera egitearen aldeko autu horretan, konturatuko ginela bapatean, aurrez aurre, euskaraz erantzuten gaituen eta euskara ulertzen duen eta euskaraz berbetan dauen persona, komertzio, zein erakunde edo administrazioa dagoela. Arloak heldu den urtera begira 4,2 igoera izango du aurrekontuetan. Honek zer esan nahi du, zer nabarmenduko zenuke? Urte zirraragarria egia esan hiru zuzendaritzetan, ez da? Kultura arloan egia da pisu gehiena eramango duela gure museoen berrirekierak, bai Arte Ederretako museoa, bai Euskal Museoek berriro ere beraien ateak zabalduko derez, beraien zaharberritze edo egokitze obren ondoren, biak proiektu zoragarriak eraikin baita be zoragarriak aurkeztuko da bezala, baina are zoragarriago eraikin horien baitan erakutziko da ben museo proiektu edo proiektu kulturala. Kirol arloan Bizkaia datorren urtean Europako kirol lurraldea izango da, eta beraz urte osoan zehar ohiko ekimenak modu bereziago batean, baina bebai ezoiko ekimen ezberdinak planteatu edo aurkeztuko dira lurralde osoan zehar. Eta euskeraren inguruan erabileran barriro ekiteko asmoa daukagu, Bizkaian bagara proiektuaren baitan, taupagaz batera martxan jarritako proiektua, ambiziosoa oso, honekin, euskalgintzako herri ezberdinetako elkarteak saretu eta aktibatu nahi dugu, 10.000 pertsonangana heldu nahi dugu proiektu honen eskutik, horize beraurako ez, euskararen erabilera areagotzeko eta euskaldun hiztunak are gehiago aktibatzeko. Beraz, erronka handiak, baina danak ilusionagarriak datorren urtera begira. Horre, museoen arloa aipatu duzula, zehazki, Guggenheim Urdaibairentzat aurre ikusitako 2 urteko hausnarketa epea amaitzear da, zer aurre ikusten da zentzu honetan? Ikusiko dugu oraindik ez da prozesua bera akabau eta beraz aldun nagusiak hainbatetan aipatu dauen modura errespetu osoz itxarongo dutzugu prozesua akaba arte eta ondorioak aurkeztu arte eta ondorio horreiei erreparatuz, patronatuak berak bere baitan hartuko du erabakia, beraz itxarongo dugu, ea prozesu honek zelako amaiera edo bukaera daukan, eta horren arabera, hausnarketa baten ondorioz, hartu beharreko erabakia. Eta erabaki horrentzat datarik edo bada? Ez, printzipioz ez ikusiko dugu, prozesua bukatzen den heinean, horren ondorioz, zelako testuingurua daukagun, eta horren arabera joango dira erabakiak hartzen. Adi egongo gara orduan, Leixuri Arrizabalaga, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara eta Kultura Diputatua, mila esker gurean izategatik. Zeuoi, eskerrik asko.
aipatu dugu Euskara, aipatu dugu Guggenheim Urdaibai, aipatu dugu baita ere, kontzertu edota ekitaldi handien ondik norakoak, eta orain, jaso nahi ditugu zuen impresioak, Unai, zurekin hasiko gara? Bai, Euskarari daukionez, egia da Bizkaiko Foru Aldundiak beste zenbait instituziok bezala besten dituztela proiektuak, baino duela gutxi jakin dugu hain zuzen ere Bilboko bi edabidek itxiko dutela, ezta? Euskarazko bi edabidek, Euriolak eta Prest edabidek hain zuzen ere. Eta zentzu horretan, pizkat penaz ikusten da, egia da diru laguntzak zeuskatela, baina, arazo ekonomikoengatik itxi dute, eta beraz laguntza horiek ez ziren nahikoak. Ikusten ari gara, enpresaren munduan, nola Talgo edota Ibermática, Aiesa, erreskatatzeko sekulako esfortzuak egiten diren, eta edabide hauen itxieraren aurrean ezin zen ezer egin, ezta? Nik uste tristea dela, eta zer hausnartu eman beharko ligukela. Balen? Bai, nik pixkat kezka zentzun ditut Leixuriren hitzak, hainbat kontu aipatu daitezke, nik alde batetik Bilbon euskeraz bizitzeko zailtasunik ez badu agertzen, ni berarengatik asko pozten naiz, baina ni Donostian bizi naiz, eta ni hemen ezen ez euskeraz bizi, eta frustrazio eta buruko min handiak eragiten dizkit egunerokoan hemen euskeraz bizitzeko nahi horrek, eta pixkat aitu naiz euskeraren kalera bileraren bilakaera begiratzen hiriburuetan, eta Donostian 15,3 puntukoa da, eta Bilbon 3,5koa, orduan alde nabarmena ikusten dut batetik bestera horren besteko horretan. Eta beste alde batetik sortzaileen kontuarekin, nik ikusten dut Durangoko azokaren testu inguru honetan, oso agerian jartzen dela sortzaile asko daudela euskeraz produzitzen dutenak, eta oso pozgarria da hori, baino aldi berean nolabait babestu behar dugu sortzaile disiplina anitzetako sortzaileek euskeraz sortzen jarraitu alizateko baliabideak euki alizatea, eta hor badago eztabaida bat, orain pixkat mugitzen hasi dena, ez? Kulturgintzan oinarrizko errenta unibertsal bat ezartzearen ideia, Irlandan ere proiektu piloto bat jarri zuten 2022an, 3 urte egonda martxan, eta 2000 artista inguru lagundu dituzte, eta nolabait egonkortuko dute diru laguntza lerro hori. Eta interesgarria litzateke hemen ere nolabait, ez dakit errenta unibertsal formatua den, nola den, baino Leixurik horren beste apreziatzen zituen artista guzti horiei, modu egonkor batean diruz laguntzea, beraiek gure nazioari eta gure kulturari egiten dioten ekarpena handiagoa delako, gero soldata horietan joaten den diru kopuru hori baino. Interesako eta behiratzekoa izan daiteke oinarrizko errenta unibertsal hori. Ez dakigu, Durangon egun hauetan aipatuko den kontua izango den ala ez, baina aipatuko dira izen propio asko, artista asko, lan asko, liburu asko, eta horretan busti nahi dugu goiz honetan ere gehiago girotzeko, kultura esparruan lan egiten duten lankidei Durangoko azoka honen 60. urteurrenaren aurreikuspen eta gomendiok eskatu dizkiegu, Amaia Areñaga lankidearekin hasiko gara. Nere gomendioa esango nuke pixka galdituko da, ze azkenengo egunean, hau da, astelehenak 8 ekitaldi batzu daude, baina, bakizu gertatzen den, azkeneko egunean eta nola atzaldeko 6etan izten diren ateak, segurenik pixka hor galduta geldituko da, baina egun horretan diaspora, euskal diaspora, Ameriketan dagoen diaspora, izango da azokako protagonista, Durangoko museoan egingo diren hainbat ekitaldietan. Egun osoan zehar goizoko maiketatik, atzaldeko 4ak bitartean hitzaldiak eta aurkezpenak egongo dira, eta pixka galduta geldituko da, zer landakotik kanpo da izango da, ez? Hain justo aurten, 50 urte betetzeia Bill Douglas antropologoak Amerikanuak The Basque in the New World argitaratu zuenetik.
liburua badakizute dela abia puntu bat hori Euskaldunen emigrazioa eta diasporaren inguruko ikerketa guztiak egiteko, Renoko Unibertsitatean eta haren sorkuntzan eragina handia izan zuen, eta orduan horren inguruan, amerikanoak horren inguruan, Douglas omendu nahi izan da Euskal Herrian, urte batzuk baitu baita ere, eta endana da bera omendu, Durangoko azokan egongo da, mintzaldi bat, hainbat mintzaldietan egongo da, eta egun osoan zehar Durangon egongo da, museo inguruan aurkituko duzue. Eta gero, euskarazko bersio bateako da. Ze gezurra badirudi, hainbeste urteren ostean, ez da euskarazko bersiorik atera. Egia da, pixkat zaila, asun garikanok egin du, familiarentzat, eta goizeko 11 egongo da museoan liburua aurkezten. Pizka zaila egin omentzaio, ze hizkuntza baitare Douglasek erabiltzen duen hizkuntza bada pixkat komplexua euskarara pasatzeko, baina euskal bersio badago, eta gero horretaz aparte, ni gomendatuko nizuek Durango baldin bazaudete, eta Baskaldu ostean, atzaldeko lauretan han museoan dago, diasporako literatura. Piskalena egongo da Zuleika, bere liburu aurkezten, bakizute Zuleika hori Renoko Unibertsitatean eta Hemengo Unibertsitatean ikasle izan da, baina atzaldeko lauretan izango duzu Bernardo Atxaga, Joseba Sarrionaindia eta Maitena Iragorri William Douglasekin batera. Eta hori polita izangoa, ze amerikanuei buruz hitzingo dute, baina baita ere ateako diren, hain justoren atea diren Durangorako 2 liburu bitxi baita ere, eta pixka galduta pasako dira, oso politaria da. Joseba Sarrionaindiaren azken liburua, Simon Gandarias euskal amerikano baten historia oso bitxia bertsolaria, eta, We Are Planting in Here Euskadin egina ditzen da, Pamilakoa da, eta Maiten Iragorrik aurkeztuko du Viajea Idaho, 1938 izeneko liburua gaztelaniaz da, eta hau da, Manu de la Sotak 1938an Euskal Diasporara diru eske, gerra zibilaren, bete-betian geundenean, ara intzuen bidaia. Bitxikeria dira, nik jungo nitzake. Barkatu, gomendio ederrak, diasporara begira jarri zaigu, bereziki Amaia Areñaga lankidea, eta zentzu musikalean ere, bere gomendiare eskatu diogu Iker Gurrutxaga. Iker Gurrutxaga. Ez digu erronka bakala jarri peli lekuona lankideak, minutu bakar batean Durangoko azokarako gomendioak eskatu dizkigulako. Minutu bakar batean, lehendabiziko gomendioa erosi Durangoko azokan sostengatzen direlako, inbatean, produktuak bertan agertzen diren disko eta lanak ezparidak salduko bertan, ez duk zentzurik izango. Eta bizi-bizi 3 disko, batetik balio dute kolektiboaren baitan aurkituko duzuen, Mihise taldearen ahaldatu. Talde usurbildarrak rokari buelta bat eman dio, eta interesgarria iruditu zait inondik inora ere. Bestetik, eta urrengo biak kasualitatez bidean produkzioanekin egongo dira, baina bata bidean produkzioaren baitan, eta bestea bere estandean. Benta handi, urteko diskorik onenetako bat, ezpairik gabe, Juan Txarakama Mesiele Krepena, disko laburra den arren oso interesgarria, eta Muturrez Zerura Belek aurkeztuko duen diskoa produkzio aldetik ere sekulakoa. 3 disko, 3 produkzio oso interesgarri, eta guztiak ere vinilo formatuan Durangoko azokan. Eta 3. gomendia berriz, Garazi Kastainoren eskutik. Aitortuko dut ez naizela sobera ona gomendioak ematen. Are gutxiago literatura edo musikan. Eta horregatik, lehen gomendioak entzulearentzat beste norabide batean emango ditut. Lehena, egin ezazu zerrenda bat Durangora joan aurretik, erosketa konpultsiboak saiesteko, nik behar izaten dut. Eta bigarrena, ezagutzen ez dituzun eragile eta argitaletxera gerturatu zaitez, ziur altxorren bat topatuko duzula. Liburuei dagokionez, Laura Mintegiren Akabo eleberria gomendatuko dut, bereziki hotz giro honetan oporregunak aprobetxatzeko aproposa iruditzen zaidalako, txalapartako postura gerturatu beharko gara, eskuratzeko, Barrenkaleko lehenetik 9 tartean dago postua,
Pertsonaia batek bestea hiltzen duenean hasten da eleberria, baina denboran dauden jauziek eta zeharkako elkarrizketek sekulako dinamismoa ematen diote eleberriari. Sofan mantan bilduta egoteko primerakoa da. Bestalde, Astiberri argitaletxe bilbotarrak Jou Sakoren Gazako Oinoarrak komikia aurkeztu berri du. Julen Gabiriak euskaratu du kazetari eta komikilariaren trilogiaren azkeneko liburu hau. Goienkaleko 22 eta 23 postuan topatuko dituzue. Eta amaitzeko musika arloan murgilduko naiz, Iker Gurtxagaren baimenarekin. Balio dute kolektiboaren postura gerturatzeko gomendioa egingo dut. Balio dute kolektiboa hainbat musika taldeko osatutako zigilu independentea da, eta eurek aitortzen duten bezala zigilua aitzakia da. Musikarien arteko elkarlana eta elkar laguntza du oinarri, eta eszena independentea eta lokala bizi mantentzeko lan egiten dute. Autogestioa dute ardatz, dena ez delako Bosarena edo San Mames. Ni Pelaxen coverrak diskoa erosteko gerturatuko naiz bertara, Unai Pelaio Pelaxek egindako 8 bertsioz osatutako disko borobil eta ederra. Beno, dugu bele muturrez zerura diskatik jasotako kantu bat. Intriga neukan, ea gure 3 lankiden artean ea bat egingo zuten proposamenen batean, bakoitzak bere ikuspuntu ezberdina plazaratu digu. Promozio pixkat egitearren, Laura Mintegi, akabo, nire interesa daukat hortan, gure analisi maikoa kidea dela, eta seguru merezi dula urte luzez, novela idatzi gabe egon ostean, berriro itzuli delako novelara, eta itxura ona dauka liburu honek, ez dakit, zuek baduzue zerbait buruan, Balen? Nik nire karta guztiak erakutsi ditut lehen, gaurko horbizu aipatuta. Gero, paseo bat emateko asmoa daukat, asko gustatzen zait giroa ikustea, kuxkuxeatu, eta mai jolasak, eta lagunartean ibiltzeko horlako jolasak begiratzea gustatzen zait, euskeraz egoten direlako kasu askotan, eta literaturaren arloan, Laura Mintegiren liburuari ere botako diotola kuku bat, eta Garazik Astainok aipatzen zuen balio dute kolektiboa, iruditzen zait, Durangoko azokan horrelako kolektibo eta elkarte handien baitan kokatzen ez diren autoreak ezagutzeko ere erakusleio polita dela, eta hoiei ere begiratuko diet. Zuko nahi? Egia esan, eginda neukan zerrendatxo bat, eta aipatu edo gomendatu dizkiguten gauzen artean, pare bat neuzkan, Messi Lekrepen diska, benta hundi, hori apuntatuta neukan, eta baita ere Joe Sakoren komikia, beraz, bi horiek bai nik uste hartuko ditu dela, eta gero, beste diska bat igual Izaki Gardenakena, eta beste komiki bat, Maurizia, uste, Garbine Ubeda eta Garluk ere handik egongo direla, eta saiatuko naizea marrazkitxo bat egiten didan Garlukek. Eta gero liburuei dagokienez, asmoa neukan igual Garak atera duen Josu Urrutikoetxeari buruzko liburua eramatea. Horiek dira nire zerrendan dauden kontuak. Gomendatzen dizut hori ere, ze Josu Urrutikoetxearen biografia, Fernando Alonso lankideak egindakoa, aski interesgarria delako, dagoeneko irakurri dut, elkarrizketa egiteko aukera izan nuen, eta merezi duen lana da ere bai. Gomendio hori ere partekatzen dugu gure entzuleen artean, eta antxe, 4 egunez, topera izango direnak, bigarren kafeako kideak izango dira, gaur, larunbat, igande eta astelenean, saio berezia egingo dute, eta honen berri izateko gurekin daude, goiz honetan ere, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon, Julen Goikoetxearen hemen entzuten dugu, gaur etxea lehioti bota dugu. Noski, behar den moduan, egunon Julen zuri ere, zer modu zaudete? Urduri, betiko kontuak Durangok markatzen du bere ritmoa, eta hau itxasoa bezala, ez?
etzaite saiatu itsasoa ulertzen, itsasoa onartu, eta hemen, betiko kontuak, ez goizean argindarra genuen faltan, gero internetarekin dantzan, gure kable batek zarata egiten zuen, beste hau, horra ebili gara, baina uste dugu, oraindik nabari duzue, muntaia lanetan, hemen traspaleak eta mailuak, burniak gora eta bera, uste dute, gure mikroetatik ere txertatzen dela, Durangoren soinu hori, Durangoren oraindik prestakuntza soinua, ze 43 minutu falta dira, gaur ateak zabaltzeko, kontatuko dizuegu zuzenean, bideoz ikusiko gaituzue landakon barrena naiz.eus webunean dagoeneko prestatuta dagoen notizia horretan, eta atzera kontaketa martxan, urduritasuna, baina tira, moldatu ditugu orain arteko arazoak Goiuri, Julen. Bai, nik uste dut preskato zela, gure 5. urtea da, okerez banago, Durangoko azokan veteranoak garela. Esan dezakegu naiz eta azokak 60 urte dituen, eta guk hemen soilik 5 egin ditugun, baina, hartu diogu martxa eta hasteko gogotxu. Bai, eta baita ere dena esaten hasita, Durangoko azoka ere bada, ez? Bezperako eta lehenengo saio hasi aurreko arazoek ere badira. Durangoko azoka, akreditazioak hartu, guztia prestatu inok esan duena, bateko algindarra dela, besteko interneta dela, dena ez dago gure esku, eta hori ere gauza derra da. Hemen aipatzen genbiltzan, gure lankidei eskatu diegun gomendioekin eta baita gure solaskiden gomendioekin, aipatu ditugu gauza asko, zehazki Simon Gandariasen liburua, Viaje a Idaho, bestalde baita ere Bentaundi diska, Laura Mintegiren Akabo, Pelaxen diska, Koberrena, ez dakit, zuei gomendio eske joan ez gero, zuek baduzu zerbait begiz jota? Guk hasteko begiz jota irakurri eta entzun ditugunak elkarrizketak prestatze aldera, baina nola horiek landu egingo ditugun sortzaileekin, nik beste gai batzuk aipatuko nituzke. Ze adibidez ikusten ari naiz hemendik gure elkarrizketa set honetatik hainbat liburu ikusten ditut, eta ikusten dut Erleen azken ziztada, Kepa Iribarrena, eta Kepak idazten du misteriotik, thrillerretik, baina beti ere gurean kokatuta, eta Erleen azken ziztada hori iruditzen zait horrela etxean goixo eseri eta misterioan murgiltzeko modukoa, baina egia esan uste dut 260 nobedadetik gora daudela azokan, eta galdera honi horrela bote prontoan erantzutea ezinezkoa dela, Bai, galderanik zailenetakoa izango da, kaso. Julen eta Inigo zuek zer diozue? Begira, niri Goiuri kendu dit, nire gomendio posibletako bat, Keparen liburua irakurri dudalako, eta ni genero horren oso zalea naizelako, eta zuekin bat egin aurretik, horko bati ere entzun diot, Izaki Gardenaken lana, eta nik ere badaukat, genero beltzarekin bezala intriga puntu hori ez, esan dutelako, orain arte, bilduma berean batu ez dituzten abestiak eta batu dituztela, eta badaukat gogoa disko hori entzuteko, beraz, nik sorpresarik ez dizuet emango, jada ipatu dituzuen bi gauzan euskan buruan, eta agiari zor horitzek ipatuko ditut. Nik botako dizut, Pegi, egia esan oraindik asko deskubritzeko dudalaren sentsazio horrekin nabil, eta pixkat, badakizu Durangotik lagintxo bat izaten dela guk irratsaiora dakarguna, eta hori nolabait aurreko egun hauetan bereziki ezagutzen duguna. Oso gustora Uxue Alberdiren lan berriarekin, egia esan, oso gomendagarria, testigantzak ahoz jaso eta idatzira pasaditu berak, eta egia esan, Euskal Herriko Luze Zabaleko Andreen kontakizunak ondu ditu, nolabait bildu ditu, esne berriketanen, eta bertan gainera Euskal Herri Luze Zabal horren euskalkiak ere karri garaibateko izkera, iruditzen zait lan oso zuzena eta goxoa egin duela, eta gure amonak izan zitezkeen haien testigantzak bilduta, niretzat oso lan gomendagarria, bihar izango da Uxue gurekin, eta beste proposamen bat nolabait irakurtzen hain jaioak ez direnentzako edo ezkarenontzako, nik egia esan aspaldian liburu luzen marduletan oso tartekan murgiltzen naiz, baina bada horreko astean, ez duela 2 aste gurean izan genuen Aritz Bieites ilustratzailea, Kontua eta Zikina, Euskal Pop Noir bat novela grafikoarekin, eurak ere bere sortzaileak, Eneko Iztu eta Azurmendi, eta bai Iztu eta Azurmendi gurekin izango ditugu, eta niretzat harribitxi bat, ilustrazioan ikusentzunezko munduan murgiltzen zaituena era bat, eta garaibateko Euskal Herriko
kontuak eta zikinak dakartzana, benetan hizkerari karagarri zaindu duena eta garaibateko estetika linguistiko horri ere erabat atxikitakoa, eta niretzat hori ere beste proposamena musika kontuetan murgilduko naiz gaurko saioan zehar. Eta Goiurik badu gehiago. Nik gauza polemiko bat aipatu nahiko nuke. Badakit honek eztabaida sortzen duela, baina nik mertxan piezaren bat ere erosi nahiko nuke. Eta badakit jende askoritzaiola ondo iruditzen, Durangoko azokan mertxan asalgai egote, eta bueno, luze eztabaidatu daiteke horren inguruan, baina nik jertxeren bat, kamisetaren bat, uste dut erosi egingo dudala. Ekarriko dugu gero eztabaida hori gure analisi maila ere, baina lehen Inigo aipatzen zenuen, badugula dagoeneko naiz.eusen Durangora gerturatzeko aukera bat digitalki bada ere, urte honetan irudiaren aldeko apustu egin duzuelako. Zer egin duzue? Bueno, zaila da azaltzen segia da, nolabait atzo aipatzen genuen, hainbat lankiderekin irudiaren apustua espaldi egin genuen nolabait, badira 5 urte pasatxo bigarren kafea jaio zela, naiz irratia ere, lehenengo kilometroetan ari zen artean, eta guk arrosaten dugu irratia Euskal Herrian bisual bihurtu eta streamingez edatzeko apostu hori egin genuela aurretik, eta horre izan zela apostu bat. Garai hartan ere etxetik saioa egiteak behartzen gintuen, lehio anitzeko streaming hortara, bakoitza beretxean eta bar. Gerora estudiotik mantendu dugu, aurten ere aldatu dugu, gure estudioan nolabait bideoz kontatzeko modua, baina tira, hemen lantaldean ere bagara, zinemagile, dokumentalgile, ikusentzunezko arloan oso murgiluta gabiltzan jendea, eta 5 kamara ekarri ditugu ona, errealizazio mahai bat, eta saiatuko gara gure xume eta soil honetan, irudiz gure entzulei ere ikusle egiten, gure entzuleak ikusle egiten, eta ikusiko gaituzue, plano txukun askoan, duela gutxi eguzki horpeian genuen, eta baginen, hemen Hollywoodeko pelikula batean bezala, argiztapena ere ez dago gure esku etengabe, Pegi, eta giroa ere ez, baina egonda momentu bat, nun sentitu garen Hollywoodeko izarrak. 5 kamara, momentu batzutan autonomo bihurtuko dugu, saiatuko gara Durangoko azokatik barrena ibiltzen, atzo arazorik gabe ibili ginen gaur 100 edo 1000 pertsona hemen direla, zalantza gehiago ditugu transmisioarekin zenolako lanak izango ditugun, baina saiatuko gara eta gaur hemen balkoitik ies egin da, azpiko solairuan ate irekiera kontatuko dugu, hurbilduko gara estandetara, eta saiatuko gara esan da bezala, naiz.eusen, dagoeneko entzuleak ikusgai duen esteka horretan, notizia horretan, goizeko 10 eta 5 boletinaren ostean puntu-puntuan, Durangoko soinuaz gain, Durangoko irudia ere zuen gana helarazten. Apustu interesgarria, baina horre aipatu duzu Inigo Uxue Alberdi igaroko dela zuen maitikan, baduzu zerbait aurreratzerik, beste gonbidatu izango da zuenean? Bai, noski, gaurko menua oso prest daukagu. Bai, gaur badator Irati Bediaga, bere Rara liburua aurkeztera. Hitz egingo dugu pixkat normaltasunaz, normala izateaz edo ez izateaz, hobe esan da. Etorriko da Amankai Gaztainaga, Martina eta Gauekoak liburua besapean hartuta, trilogiaren 3. liburua izango da, eta ea zer kontatzen digun, Amankaik oso ondo ezagutzen du eta azoka. Horrez gain, Olaia Intziarte ere gurean izango da. Atzo estana montatzen ari zela entzun genuen, aipatu zuela urduri zegoela, eta horren inguruan ere galdetuko diogu ea nolakoa den urduritasuna, guk badakigu kazetari ona nolakoa den, baina musikariena zer moduz bizitzen duten hori ere jakinahiko genuke. Ruper Ordorika ere gurean izango da. Ze disko egin duen Ruperrek. Ruperrek egin du disko bat oso Ruper dena, eta hori gauza zoragarria da. Eta bestalde biliko gara gu ere bai, erakus maietatik barrena paseoan, eta kontatuko dizuegu dagoena, eta jendeak zer esaten duen. Azkenik, bukatzeko, esango dugu ere, zuena inmertsio osoa izaten dela, zer gertatzen da zuzenekotikat edo azokatko ere mutikat? Bida, hemen multitaskina ere bada gure ezaugarrietako bat. Guk saioa bukatu eta hasiko gara gure webgunea eta gure sare sozialak doitzen, baina arratsaleko ordubietan Julen Goikoetxea eta biok baditugu 3 disko
stand batean atenditzeko. Hori lehenik eta behin. Gerora bazkaldu egin beharko dugu, kontzertuak baditugu gaur ikusi nahi ditugunak. Atzo ere afaldu genuen Botafumeiron, klasiko bada eta Botafumeiron olagarroa afaltzen da pili. Tarte horietan, liburuak irakurtzen egoten zara, kafetxo batekin, taberna batean, ordenagailu batera, lau apunte hartu, airpotetan disko bat daukazula hotelera bidean joan, antxe oztu zaizkizun hanketan galtzerdiak aldatu. Bueno, horrelakoak izaten dira. Uste dut gaur, lehenengo gaua izaki, parandarako autokontrol pixka bat izango dugula, uste dut. Gaur indarra soberan. Horregatik, eta pixkat, indarra soberan dagoenean. Igandean akaso gogoa soberan eta indarra falta, baina bueno. Baina bueno, egun ez egun joango gara. Eta pegi, bada dagoeneko ekitaldi instituzional bat, bigarren kafearen, eta esango nuke nahi zirratiaren Durangoko kontakizunetan, ze hemen Iker Gurrutxaga, Maite Bidarte eta bestelakoak ere izan dira, gure igande honetan izango den xuxi afarian. Beraz, xuxi zalea bazara eta Durangora etortzekoa bazara, igandean hori da zuretzat itzordua, pegi. Ba, aizu, ez da itzordun makala, aski gustora jaten du xuxia, baina, bueno, hori utzi beharko da, Durangorako, eta eskerrak ematea besterik ez, eta Kuraia on, Inigo Asensio, Goiuri Azeiza eta Julen Goikoetxea. Eskerrik asko. Bueno, guri ere amaitzeko tenorea gerturatzen ari zaigu, eta ezakit, Goiurik plazaratu digu, eztabaida gai bat, merchandising-a ea Durangoko azokan ere saldu beharrote den, nik egia esan ez nekien, ez da hori bera ere eztabaidan zegoen ikan, zuen ikuspuntua ezagutu nahi dugu, labur nahi? Ba, nik esango nuke portzentajearen arazoa dela, ez? Osea, pixka bat saltzagatik, nek ez dut uste arazorik dagoenik, eta zentzu horretan, bueno, ba, hortik ere, diru sarrera batzuk baldin badaude, ba, aurrera, arazoa izango zen, ba, dana izango balitze merchandising, ez da? Vale? Bai, ni ados nago unairekin. Ez nekien eztabaida gaiz dela, baina, bueno, ikusiko dugu, bakoitzak bere standean zer jartzen duen, eta igual urrengo astean zehar, ikusten dugunarekiko, egingo dugu kritika bat, edo txalotuko dugu, mertxan gutxi ikusi dugulako, edo, bueno, ikusikoa. Hori da, ikustea, eta behintzat hemen naiz irratirik goiz honetan Durangoko amua behintzat bota dugu, ea zein den honen ondorioa. Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoño, mila esker goiz honetan gurean izategatik. Osondo, grate. Emeki poliki. Goizeko 10 dira, kargugabetzea eta espetxe eskatu dute Gasteizen adingabe bat jipoitu zuten udaltzainentzat. Lander Martínez, egunon. Egunon bai, adingabeak zebra bide bat eta parke bat patinete elektrikoan gurutzatu zuen 2023 urtean. Udaltzainek alto eman zioten, baina gazteak aurrera egin zuen eta hor jaso zuen jipoia. Erasoaren berri eman zuen eitak EITB-en. Como un policía montado en la moto se lo llevó por delante y lo tiró al suelo, sin preguntar, sin pedirle documentación y sin nada. Hay rodillazos en los genitales, en los cuádriceps, en los costados y luego puñetazos y codazos en la cara, que eso refleja el parte de lesiones que tiene fractura del tabique nasal. O sea, ayer tuvimos que volver ahí a Txagorritxu para ver si le podían... Udaltzainen aurkako kargugabetzea eta espetxe zigorra eskatu dute. Fiskaltzak berretsi du bi agenten prozedura proportzioz kanpo egon zela.
Bestalde, PSOE eta Euskal Herriko Kataluniako zein Espainiar estatuko eskuinak delituetan berrerortzea gogortzea adostu dute. PP, PSOE eta Juntsek 6 zuzenketa adostu dituzte zigorrak gogortzeko. EAJ, UPN eta Voxek balekoa eman diote akordioari. PSOEk Juntsekin harremanak goxatu behar dituen unean, Pedro Sánchezen alderdiak men egin dio Juntsek aurkeztutako proposamenari. Katalanek zigor kodea gogortzea proposatu dute delituetan berrerortzen diren pertsonentzat. Lapurretek gora egin dutela argudiatu dute neurria plazaratzeko datuek hau zalantzan utzi arren. Eta bestalde, EAJak, PSek, PPek eta Voxek segurtasun sailak atxilotutakoen jatorria emateari uztearen aurka bozkatu dute Gasteizko legebiltzarrean. Alegia ertzaintzak atxilotutako pertsonen jatorria ematen jarraituko du bere txosten eta jakinarazpenetan. EH Bilduk egin du proposamena, baina soilik Sumarrek egin du bat horrekin. PSren jarrera eta argudioak oso deigarria izan dira. EH Bilduk mozio bat aurkeztu du ostegun honetako osoko bilkuran legebiltzarrak Eusko Jaurlaritzari eta zehazki segurtasun sailari eskatzeko atzera egin dezala ertzaintzan 2 hamarkadatan indarrean egon den informazio politika hausteko eta atxilotuen jatorriari buruzko informazioa emateko erabakian. Orain arteko oinarrizko kontsentsura itzultzeko. Izan ere, Bingen Zupiria Barne sailburuak jatorria eta beste datu batzuk zabaltzeko baimena eman zuen. Haren arabera, eskuin muturrak zutautako buloi datuekin aurre egin ahal izateko. Egia esan, alderdi politiko gehienen jarrera argi zegoen sei parlamentarioaren aurretik eta PSek egingo zuenak bakarrik ekartzen zuen ikusmina. Tamara Jauek, Confebaskeko presidenteak adierazi du patronalak atzean utzi dutela EAEko lanbide arteko gutxineko soldata propio baten negoziazioa eta afera auzitegietan konponduko dutela iragarri du sindikatuek epaitegitara joko dutela baieztatu ostean. Jaue ostegun honetan Bilbon egin den Forum Europako gosariaren protagonista izan da eta hala hitz egin du ELA, LAB, Steilas, ESK, Etxalde eta 3 Confebasken aurka jarritako demandari buruz galdetu diotenean. ¿Cuál es la aportación de ELA al conjunto de la sociedad vasca? ¿Qué aporta ELA al país? Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako patronalaren presidenteak ziurtatu du enpresaburuek benetan uste dutela ez dutela LGS-ean negoziatzeko legitimaziorik. Hala ere gogora ekarri du Confebask presta agertu dela elkarrizketa sozialeko mailan hitzarmeneko lanarteko gutxieneko soldatari buruz hitz egiteko. ELA gogor kritikatu du patronaleko buruak ustez gatazkaren bidea lehenesteagatik. ELAk berehala erantzun dio Confebaskeko buruari oharbidez gogora ekarri diote hitzarmen gehien eta honenak lortzen dituen sindikatua dela. EITBek Michel Laguntzaren adierazpenak jaso ditu. Patronalak oso ongi daki langile klasea antolatzen dugunean, konfrontaziorako gaitasuna hobetzen dugunean, ez baian jartzen ari garela hain zuzen ere Confebasken prekarietatean aldeko estrategia hori. Eta bestalde txotx denboraldia astear dela Hernaniko udalak neurri berriak aurkeztu ditu bisitarien eta herritarren arteko bizikidetza sustatzea xede dutenak. Horrela, sartu daiteken autobus kopurua mugatuko dute, tasa bat ordainaraziko diete eta kalean pixe egitegatik jartzen zen isuna gogortuko dute. Egin diren ordenantza aldaketetako bik zuzenean eragin dute Hernanira datozen autobus antolatuengan. 2026ko urtarrilaren 24tik maiatzaren 9 Hernanira etorriko diren autobus antolatuek derrigorrez Ibaiondo poligonoan aparkatu beharko dute. Debekatuta egongo da autobusak geratzea, aparkatzea eta zirkulatzea 2 minutako eremutik kanpo Hernaniko udalerri osoan. Bestetik Hernanira etorriko diren autobus antolatuek tasa bat ordaindu beharko dute 2026tik aurrera. 35 plazatik gorakoek €100 eta 9 eta 34 plaza bitartekoek €60. Hartu den 3. neurri zehatzak kalean pixa egitegatik jartzen diren isunengan izango du eragina. Orain arte arau hauste honengatik jartzen zen €200 isunak azkar ordainduta €170ko murrizketa zuen. 2026ko urtarriletik aurrera berriz €150ko murrizketa izango du azkar ordaintzen bada eta ondorioz lehen €60 ordaintzen zena €100 ordainduko da aurrerantzean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari begira, bi gai ditugu aipagai, bi bilgailuen arteko istripua izan da 15ko 176 kilometroan, Hernanin Donostiako norantzan herri bat itxita dago eta 4 kilometroko autopilaketak daude uneotan. Bestetik autopilaketak ere beste istripu batengatik Gipuzkoa 28. kilometroan Donostian Bilboko norantzkoan. Eguraldiaren berri Iker Barluzea lankideak emango dugu. Kaskarretik hasiko zaigu eguna ostiral honetan, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobera egingo du. Goizean hodei asko izango da zeruan, zerua estalirik egongo da eta euri giroa nagusituko da. Zaparradak lurralde osoan emango dira, baina ugarienak eta mardulenak ipar isurian eta bereziki ekialdean botako ditu. Gainera egun sentian oraindik mardulak izango dira. Hala ere goizean zehar azkar batean mendebaldetik ekialdera atertzeko joera hartuko du, lehenbizi Bizkaian eta Araban atertuko du eta ondoren gainantzeko lekuetan.
Arratsaldean eguraldi lasaia nagusituko zaigu, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta giroa atsegina izango da. Azken orduetan hori bai, berriro ere beste fronteska bat gerturatzearekin, Kantabriar isurialdean hodeiak ugaritu egingo dira eta kostaldean ez da aztertzen euri pixka bat egitea ere. Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean bolada arroekin bereziki lurraldearen mendebaldean, temperatura minimoek antzeko jarrituko dute, 1 eta 10 gradu bitartean arrendituko dira, maximoek gora egingo dute, Kantabriar isurialdean 11 eta 15 gradu bitartean arrendituko dira, eta hego isurian 8 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Kontu hauek nabarmentzekoak, eskerrik asko Lander. Gero arte. Eta gure partetik besterik ez, bagoaz, asteburu luzea, datorkigu baina ez kezkatu Naiz Irratian informazioak ez duelako etenik izango. Ondo segi, asteburu polita izango, zatu aio. Naiz Irratia. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larunbatetan, arratsaldeko 3:00, Naiz Irratian. Naiz Irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongietorri bigarren kafera, ongietorri Landako gunera. Hemen gaude beste behin gure estudiotik aterata Durangoko azokan. Izan ere, gaurtik hasi eta abenduaren 8 arte, Durangoko azokaren 60. edizioak letraz, irudiz